Egun ondizuela pilotazaleok, Azkoitiko gurea pilotalekutik. Zer da, ez tala entzuten? Egun ondizuela pilotazaleok, Azkoitiko gurea pilotalekutik. Soinuarekin arazoren bat izan dugu antza denez, baina konponduta omen dago. Espero dezagun hemendik aurrera inolako eragozpen teknikorik ez izatea, jaialdia behar bezala kontatu ahal izateko, ahalik eta erarik zuzenean. Gaur ados pilotaren binakako txapelketa nagusiaren partida bik ekarri gaituzte Azkoitiko gurea pilotaleku dotore honetara, eta hauxe izango da jaialdia urren ez urren. Lehendabizikoan kartelak iragartzen digun moduan atzo Otxandion galtzaile izan ziren Natale Aranburu eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika izango ditugu, eta aurka sailkapenaren bigarren postuan diren Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu izango dituzte, eta partida honen ostean gaurko jaialdiko bigarrenean Maili Barrogalek eta Amaia Arrastiak liderrek jokatuko dute batetik, Eneritzarri eta Azkoitiarraren eta Leire Galeano Antzuolarraren aurka. Hauxe beraz gaurko eskaintza bikoitza, maila nagusiko partiden jaialdiak osaturikoa, eta hau esan da, egin ohi dugun moduan, lehenik sailkapenari begirada bat emango diogu. Gaur sailkapenaren gorenean diren bi bikoteak izango ditugu bi partidetan, batetik bigarrenean lider diren Barrokal eta Arrastia, 4 partida jokatu eta 3 puntu lortu dituzte hauek. Bigarren postuan dira atzokoa irabazita, Otxandion 4. izatetik bigarren izatera igarota Ainoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo, 5 jokatu eta 3 irabazita. 3. atzo arte bigarren izan ziren Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu, 16 puntuko aberaxa dutelarik. 4. Aranburu eta Mujika, 4 jokatu eta erdiak irabazita, 2 irabazita, eta minus bateko aberaxarekin, eta Beako Zuloan 5 partida jokatu eta 2 irabazita. Leire Oskoz eta Naroa Agirre eta 6. eta azken postuan, gaur 5. izango duten, eta 5. horrekin bigarren puntua lortzeko aukera izango duten Leire Oskoz, Eneritzarrieta eta Leire Galeano. Hau esan da lehendabiziko partidari une batetik bestera emango zaio hasiera, baina horren aurretik beti bezala pilotariek epailia erdian lagundutela, pilotazaleak agurzera joango dira, ohiturak agintzen duenari jarraiki. Badoaz, lehendabiziko partidako bi gorriak, Natale Aranburu eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika batetik, eta Jon Uria Gipuzkoako Pilota Federazioko epailea erdian dutela ari segika doazkiola Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu. Jarri dira 4 kuadroter inguruan, eskuak gora zaleari diosala egite aldera, 5. epaileak 4 pilotariei banaka, eta Leon Castilloa gora, ze kolore ikusten diegun txapari, urdin Jera Iturriaga aterako du beraz gaurko jaialdiko aurrenengo sakea. Eta bada partidak zer eskaintzen digun gaurkoan komentarioetan lagun Oiana Orbegozo izango dugu. Egun on Oiana, jaialdi benetan bikaina, aurrez begiratuta behintzat, eta pilotariak maila emateko gai izaten diren, ez dugu horretan zalantza handirik egiten baina. Bai, oida, eguardion unai. Bai, aurren bate behintzate emateu partidirik to bai, etzien pelotkadaka askoko partidu etzan izen, bizile bai, baina askoko ez, eta alde hortatik behintzate hoge izango dira lauentzako bai, eta deskantauta gaur tentsio hiek aurreneko tanto batzutan mota ezkeu ondo ibiliko dela. Atzoko partida tentsio handiko izan zela esan dugu, eta tentsioaren bidetik hasi da gaurko ere, biparetako batekin amaitu du lehendabiziko tantoa Jera Iturriagak, baina hor aurreko kuadroetan Natale eta biak tikitaka bizi-bizian ikusi ditugu, eta partida honetan ere hori ematen du. Txapelketakoa denez, hemen din horraztela etorriko lagunari
irabazten uztera. Ez, hoi lagunek aurretik eta ondoenin bai, baina partiduen zier bakoitzek berien egotea eta berea baitzeu. Guztete hor gaur piatzelai oso seguru eta gutxi galtzeuenak die, eta aurrien batik itaka bizioi guztako zaiola bakoitzek beria ikusti bintzet. Eta erasorako eskerroneko pilotalekua dau. Pilotari ematen baldin bazaio aurrean min egin daiteke. Bai, hoi gehienien erasun da bilen da beti hobeto, eta alare atzoko baino noble xego dela esango nuke hau, baino beti erasun da honak errezabitzeko ditu lanak. Pilota kateatu zaio azken honetan Maiteri, eta azkenean doi izan bada ere, punpa kanpoan egin du pilotaka da horrek, bigarrena beraz bikote urdinaren zat, baina hemen antza markagailuaren arduradunak lanen bat badu, markagailua behar bezala jartzeko, bigarrena eman beharko bailiokete bikote urdinari, eta oraindik ez baituko lehen da bizikotik bigarrenerako jauzia egiten ikusi markagailua. Ea bada konpontzarik duten, orain eman dute bigarrena, eta beraz arazotxoa gainditu eta gero jokoari berrekiteko moduan dira hemen lau pilotariak. Jera Iturriagaren eskuetan da pilota, badator Leitzarra pauso lasai zaurreraka sake ateratzera eragin dio punpa pilotari, eta jarri du gaurko jaialdiko eta partida honetako hirugarren 15 jokoan. Maitek sakeari erantzun dio, eta sake baten ostean alakoxe beste bat. Honi ere arazorik gabe erantzun dio, Jerari sartzeko aukerarik ere ez dio eman, gainera, baina gero honek behar bezala ondo arrotu du. Oraingoan ezkertzearra, ezkerretik eskumara, eta gero biltzen hasi den hartan Zabaleko koltsoi urdinean jo du, Nataleren pilotakadak, hor nik uste Zabaletik Zabalera jokaldia egitea izango zela bere helburu nagusia, baina ez du lortu. Ez hor, Zabalea ondoia jau da, baina zagit Zabaletik Zabalea intentzioa zoko mentzete eskun ondo sartu eta Zabaleagia iesintza jo. Atzo alakoak ere egin zizkizuen eta alako jokaldietan ondo moldatu hori da, normalki. Bai, azkenin bagoitzek bagoitzek bere jokaldiek gehiago itetionak eta Natalen jokalditako bat hor Zabaletik Zabalea izateu eta gehiotan esaiaukoa gaurre. Hirugarrena lortu du beraz Iturriaga Mendiburu bikoteak, eta hemen Maiteren ezaugarrietako bat ikusi dugu garbi, Zabalean eusteaz gain jokaldiak egiteko gaitasun handia dauka, baina kasu honetan ez ditu kontrakantxarekiko neurriak behar bezala hartu, kanpora alde egin baitio pilotakadak, eta beraz bateko eta besteko bi akats eta Jeraren hasierako piparetako tantori elkarri baturik, laugarrena lortu dute, bi nafarrek atera duzakea bere bosgarrena, Jera Iturriagak seitik ezkerrez ongi erantzun dio sakeari Maitek, Jerak moztu, Maite aurrera etorri eta ezkerrez makurtuta jaso, honek ere zama badu, atzerak etorrita eskuin ez hau ere eroan eta aukera kendu gainera Jerari, hanketara jokatu dio pilota jaitsita hanek Nataleri, Natalek jaso, eta oraingoan zafarraldia 3 terditik 4 terdi ingurura Ane Mendiburuk berak, Maitek jaitsi, ezkerrez makurtuta sartu da Jera, baina ongi eramateko ez du aparteko eragozpenik izan bidean. Hanek atzera orain, ezker paretarik ukitu eta gaiztotu gabe, Maitek jaso, eta 3 terditik gozo gerri-gerrian jotakoa, atzera 5 eta 4 denetik Maitek jaso, eta pilota zertxo bait zabaleratu. Jerak erantzun eta aurreragotik 2 terdi ingurutik 5 terdiraino atzera Maitek, motiboleaz jaso, Ane Mendiburuk txokoan arroxko utzi du Natalek, gero ezkertzearra Zabalera Jerak, Zabaletik Zabalera jokaldia Natalek berak ere, Jerak jaso lurretik, eta gero Maitek aurrera etorri, eta berriz ere jokoa Gibel aldera kargatu du. Ane Mendiburuk jaso, atzeragotik lan egin behar, pilota jaitsi, azkenerako Maitek, erdibideko pilota bientzat izan ziteken azkenerako Maitek jo du aurrerantz etorrita, atzera Jerak, sotamanoz Maitek jaso bai, botea ordea ez da barruan izan, kanpoan kontrakantxan baizik, 5 eta huts, hau ere tanto gogorra izan da, eta arnasa
bertu izango dien oski, Maite izan da behar bada lanik handiena egin behar izan duena, tantoaren zatirik handienean behintzat, atzera eta aurrera pilota jaisten eta zaila askoi eusten bera ikusi baitugu beharrean, baina azkenerako hor defentsako pilota jasotzeko aukera izan du, baina kanpora joan zaio aurrekoaren antzeratxu. Bai, oida, tanto nahiko nahasi erua ikusi deu, bai pibikoti aukitu aukerak ez, erasoako eta defentsan ibili die, danetik. Eta, bueno, azkenengo inalde hortan, kanpa juntzaio Maitei, baina, bai, defentsan asko inberrezin du, eta erasoako hoxek. Tanto bola da maten eukio, igual Natalek sartzeko aukera, baina ez da trebitu eta azkenien urdinen aldea eroi da. Eta behar bada orain Aneren bizkarralia ikusten Maite eta Gorriak erasorako aukera handiegirik gabe dabiltza, garbirik gabe behintzat. Mozter saiatu da Maite, jokoa nahaz zedin apur bat, baina ez du lortu helburua eta Natal ere hasierako tanto hauetan sartzeko aukerari gabe. Ikusten ari gara orain ere sakek aizto baten ostean etorri zaio jerari aukera, eta badakigu ez dela barkatzeko eta beste behin ere, egin ohi duen bezala, ez du birritan pentsatu, pilota mozten ahal egintzeko eta tantoa gisa dotore bat ez lortzeko. Ba, esake bueltan hor, erdinen harrapatzen nien hor txapa gainen erki mozteuta, oaingun txapain neurre jaundu hartuta pelota hile boteik ez duin da ezin izan du ezarren jorran Natalek. Eta aurreko bosgarren tantoan akaso horixe ikusi dugu. Urdinak erasoan, Gorriak ere bai, baina aukera garbi gabe behintzat. Bai, hoi da, 6-8 marka gaiun da, bueno. Atzore holaxe hasi ziren eta geho partiun sartu ziren da geho lanak izin ziren ez, baina, bueno, a ber, nola segitzeuen, 7-8, oain momentu honetan, paretan asko sartu da pareta hoi pelotoi eta asko tiau eta ezin izin du jaso Maitek. Aurrekoa Anek bideratu du pareta ingurura eta Maitek eraman bai, baina barruan izaterik ez du izan pilotaka da horrek, eta horrengo gainerak jarri dizkie atzealdean lanak Gorriei eta bateko eta besteko azkenean 6 ez ezik 7 tanto ere badituzte pilatuak Iturriagak eta Mendiburuk eta burka badoaz aurrera markagailuan. Ba, eta bizi ez, han ere oso ondo, eta gauza joren defenditze hor dago, eta jara berriz eskutik bizi edatzaio pelota eta miniten nahi da. Eta konturatzerako 7 egin dizkiet aurkariei, atzo bestaldera hasi ziren kontuak Otxandioko partidan, Gorriek nagusitasun handiago erakutsi zuen hastapenean eta gero berdintze aldera egin zuten kontuek pilota biziagoak zuek ateratzearekin batera. Eta gaur ere ez dakinik, halako zerbait ikusi beharko genuke partida berdintzera joango baldin bada. Zabaletik Anek eskatu eta arrotu gainera atzean jarri eta lanak jarrarazi aurkariei Zabalera jerak Natalek ere moztu eta gero hor Maite tartean topatu duenean aurrera egiteko aukera handiegirik gabe geratu da, baina pasada ahal izan duen zulotxo estutik, nahiz eta gero jasotzeko aukerarik izan ez. Pilota horiek bete dira gaiztoagoak ala sartu behar direnetan eta tokire geratzen bada, are zailago. Bai, hor pelota oso bizizik onda pasa indu hiera eta ane atzesio zonda hoxe, tartien beste pelota baldin modu aldalekutik pasa berrizitea eta ez da ondo iritsi hor. Pilota berria kantxara Gorriek oraintxe Jon Uriaren saskitik apartatu berri dutena eta ea bada honekin berdintzera egin ote dezaketen. Partidako tantoek 1 eta 7 piloteoa atzelarian artean orain arte luze batak zein besteak Antisardiko pilota, baina indar handian Anek, Maite aurrera etorri da eta jaso, jerak urrundik moztu, ezkerrez sartu da Maite Mujika, gero aurrera etorri da Ane erabakitasunez eta Zabalaldera, karga badu pilota, gatzeraka etorri eta Maite oso zaila jaso du, txosta joarazi du gainera, baina gero jasotzeko azirudien
lan jarreratik erasora pasadaiera, hor ez zaio behar bada erasorako aukera santua etorri, baina dotore egin ditu gauzak. Azken honen arte kolpea gorde, jasozera joango zela denoi pentsarazi eta azkenerako jokaldi ezin politago egin. Bai, eta askotan ito aurreneko tanto ordan ikusi ez. Justu antxina jau, lurretik jokaldi jen da behantzago tantue. Eta bai, hortan askotan lortzeitu eta oaine hor pelota hilda geldiu zaio Natalei botei gabe hile eta zaila izin du jasotzea. Eta horretaz landa gainera bote txarra egina zion pilotak, baina dotore moldatu da. Nahi zuen egiteko eta baita bide beretik aurkariak nahasteko ere. 8-1 zantoa urdinak eginda berriz ere urdinen pilota etorri da kantxara eta beste zanto bat jokoan, atzelariak orain arte lanean eta aurrelariak ikusle soil naiz eta tantoaren hasieran aukeraren bat etorri izan Jera Iturriagari. Urdinak ari dira erabat erasoan eta gorriak musika horren arabera dantzan. Bien tartera Jerak jaitsi, Maitek azken honer arte egin ohi duen gizan pilotari itxaron eta jaso, Anek atzera, boleaz sartu da Maite eta gainera eman egin dio. Urrundik dejada Anek eta tanto polita. Halakoak egin zalea da Ane. Ez ditu normalean ezker paretatik egiten, baina hemen aukera ikusi du. Txokoa zegoen, ezer egotekotan libre eta hau ere bikainatera zaio. Bai, oso ondo, eta zaio jokaldi polite eta ondo bukautakoa. Da, ikuste dugu hor, saiatzen nahi da, Maitere hor pixka tantuen ahazten, urdinek moitu azten, baina urdinek oso ondo erantzuten nahi die eta aukera duenen bukatzen nahi die erabat eta lanak zailtzen nahi zaizki gorreiei. Eta bateko eta besteko inspiratuako dabiltza, nola jokoan ala defentsan ari behar izaten ari direnean gutxitan edo gutxiagotan gorriak baina denetan dabiltza hobeto. Erasoan lotxari gabe aurreraka eginez eta defentsan ere santotasun handiarekin. Bai, bilek ikuste txispakin eta behana oso ondo egiten. Eta gorriek ezinien ueko ibilau ezin da, eta nahazten zaila horren bukau ezin da tanto egez, eta azkenen tanto hilada txiki bat behar duen pixkat konfiantza hartu eta aurre egiteko. Eta partida guztian zehar bezalatxu, orain gutxi arte gorriak defentsan eta urdinak erasoan, baina kontuak aldatu dira. Nataleren dejadarekin batetik eta Maitek egindako biparetarekin gerora. Zabalera Anek barruan da eta azkenean Maite abiatu da, baina konturatzerako araño iristerik ez zuen izango, eta pilota azkenean Zabalaldera joan zedin utzi behar izan du. Ikustea besterik ezpaitzaio geratu eta aireaz ere ongi moldatu da, ne? Bai, oso ondo. Aurreko jokaldeien Maiteke bipareta iteazikula hiera gantzen mandi da zuzen egun da. Naizta justu iritsi txapagainen jarri du, eta geho urrun joan bat pelotazo batzakao luzeka hortan ezkerra ondo sartu du Anek eta ezker gantxo errat egin du. Halakoak azken uner arte gorde hoi du, baina kasoretan ez zaio batera, sake gaiztu bat, oido iritsi eta Maiteren erantzuna frontisera. Jerak lurretik jaso, Maitek berriz ere Zabalera eta txokotik Zabalaldera egin behar Jerak. Bildu, ezker horma joarazi hoi, baina txostik aurkitu ez din, aire sartu da eta gero Zabalera Maitek, pilota barruan da eta kontrakantxatik ez zin izango du ongi eraman, baina azkenean kolpea dira eta jaso du pilota hori. Atzera berriz ere, epela ematen bata bestearen segidan. Han helen da bizti bipareta Zabalaldera gero Jerak eta aukera garbia. Horren ostean atzera boleaz Maitek jaso. Eta gero Jerak Anek gutzi. Anek ere luze atzera, aurreraka dator Maite eta bolea gaiztoa da. Eta ez din jaso, halako boleak defentsarako diru ditenak erasorako balia ditzakeela eta baliatu hoi dituela jakin badakigu eta kasu honetan ere indarrandia eman dio pilotaka da horri Maitek. Bai, hoi da, nik uste torta ondela ez, azkenien pixka distutu aztea Ane, lasai jokau ez zen da, ongontamentzete pare bat bolea hor segiden sartuta azkenengo ontan bizi jota gaine etorre zaio, nahi baino
okertxo jo berra izin dut, eta, bueno, azkenien bigarren tantoi lortu du Gorrik, eta saketik hasi eta pixkat beste tantotxo batzuk ite joen partidu aurra da behira. 2-10 eta berriz ere Gorriek aukeratutako pilota kantxara. Eta atzo ere aipatu genuen, eta bestela ere Maiko Sarri aipatu ohi dugu. Maitek psikologo lana ere egiten duela, eta hor sakera etorri aurretik bengan atal esan dio, hor atzetik goaz, baina gaztea bail ez dadin ere nahiko luke, eta lan horiek ere dotore egiten ditu, eta kasu honetan pilota gaizto jarri da moztuta bigarrenez partida honetan Lazkaotarrak berak. Bai, hoi da, ondo moztu hor Txapagainen indar handiz jo du, eta tanto hori lortu dut, eta Nataleria pixkat konfiantza hoi emate joan Maitek saiatukoa, eta behintzate partidu sartuta segitzeko, behan hainez aurrea eiteko. Hanek luze erantzun dio sakeari, eta horrengoan Maitek sartu beharko du. Fronti sartiko pilota, baina ezkerraldera bideratua. Herriz ere luze. Horrengoan ezkerparetarik ukitu ezin da. Hanek jaso eta handia eman gainera hanketara jokatu dio Maiteri, baina jaso. Natale sartuko da Maitek ari sartze aldera oio egin baitio. Eta gero Hanek eman. Bikote urdina dotore ari da funtzionatzen. Elkarri ikuste hitzik gabe ere adierazten ari zaizkiola zer egin behar duten, eta hori behar da bikoteak ondo funtzionatzeko. Bai, hoi da, ondo ulertu askotan batzuk hitzein gabe esan dezu bezala ondo ulertzei, eta bueno, bestela ondo hitzin dare lana izitea batzutan, baina bai. Importante da txakantxan barron alkar ondo ulertzi eta toi batzutan antzemanitea. Atzean Hanek egindako bigarren tantoa izan da azken hau. Gorriek izan dute aukera, erasora pasa eta apika tantoa lortzekoa ere bai, baina nik uste Maite konturatu dela eramandako pilota batean gauzak errazegi jarri ote dizkieten aurkariei, eta egin duen aurpegi keinuagatik nik uste jakinaren gainean izango zela ondoren lanak etor zekizkiekeela, eta halaxe etorri zaizkie gero negatzean jarri du, eta Natale saiatu da atzerantz azkar etortzen, baina azkenean eramateko adina indar ezin izan dio pilotari eman. Bai, azkenin esan dena ez, Maite saiatzen nahi da hor atzea minondik ez da egiten da pixkat aurrein hor nahazten joku hori, eta bueno, hor Txapagain hortan utzi du, baina Hane hortzeon gaineen da behantzako aukera izin da bukatzeko. Eroso ari dira, inondik inora partida erakusten ari zaigunari begira ari gatzaizkiola urdinak, kasu honetan erdibideko pilota jarri du Natalek, eta alakoak zalantza eragile ere izan daitezke, zalantza sorrarazle ere izan daitezke, hor bat abiatzen ez bada besteak korrikaldiari ekingo ote dion, uste izan da erabakitzen duelako batak aurrean geratzea, baina azkenean horreztute behar bezala elkarru lertu, Jerak eta Hanek. Ez ni ustezu baina norabidea bestaldea gehiago atzaiola, eta Jerak gaina etorri zaio hor Hanei usteko, eta azkenean hola geldi du erdibideko horiek askotan txarra gelditzea. 4-11 eta beste tanto bat jokoan, mugimenduak ez ditu behar bezala koordinatu. Bai, hor Txapagainen behan etorri da eta jarritatzen, baina hor kolpia tiraion hartan eskunu ez du sartu eta azpi aldeintza jo. Bost eta 11, beste sake bat, erdiparekoa baina laburra. Hanek aurrera etorri behar izan du, baina zalantzarik gabe ongi jaso du. Jerak atzera ezkerreratuko zaio, Maitek jaso, Jerak aukerakoa berriz ere, gainera etorri zaio azkenean ark espero izango zuen bezain ondo ezin izan du jo, baina moldatu da, oraingoan ireki zabaletik bildu eta bien tartean jarri ezkerreratuta Natalek, eta Hanek ez dineraman, hor gainera etorri zaio konturatzen hasia zenerako, eta halakoak zaiak izaten dira jasotzeko, bilindan zigoan pilota eta
azkenerako gainera etorri zaio, Aneri. Bai, eta uste baino geixo atazaio eta gorputza sartu zaio gehiago eta ezin da ondo jarri. Eta eman. Eta bueno, gorriak ebentzet behan susperalditxo hoi, tanto batzuk aidea egiten da pixkat konfiantza hartzeko eta lanai segitzeko bentzet ondo torko zaile. Badatoz aurrera, 6 eta 11ko emaitzak ulertaraz lezake oraindik lanak badirela, 11garren arte dituztenak edo lituzketenak egiteko, baina badoaz aurrera pixkanaka, orain ere sake gaiztoa ezkarparetan jarri duena Natalek eta Anek ezin eraman. Bai, bueno, eskubilekin jotzeko mon izin da, baina ez dio golpia ondo sartu esku eta bera juntzaio bentzet. Eta 7 eta 11, lau tanto eta hauek ere apurka badakarte partida. Bai, hoi da, alde handilekin izan dira ez dakit 11 eta bat o bi izan dira eta bueno, guain bentzat 7 dira eta alde hoi pixkat txikitzen nahi da eta hauek bukaer arte ez du etxiko. Hala da, 10 eta 2 eta 11 eta 3 ere izan dira, beraz pentsa 8 eta 7 tantokoak izan dira atzerago zabaldu dituzten zuloak eta beraz tartea zabala zen eta kudea errazagoa ere bai, baina azkenerako bat ozkie lau tantora jarri eta hemendik aurrera nik uste ez direla hasieran bezain lasai egongo Ane eta Jera askotxo gertuko zaizkiela, konturatu behitira. Bai, behintzete lanen seitu barraukela berien lehen bezalaxe, partido horra daten ego ezatu zauek. Defentsa handiko dio baita, gorriek, urdinek bai, eta gorriek bai. Orduan, oain bezala, 6 ingoie eta beha lana ondo ibarko hendiken. Eta hor, bikotea elkar ulertasun honean ikusi dugu, hor Natalek ere sartzeko pilota izan zezakeelako, baina azkenean Maite aurreraino etorri denez berak jotzea erabaki du eta etekin handia atera diote gainera pilotaka da horri, atzean jarri du eta ahal egin du da, airez eramaten, baina oso zaila zen indar handian gertzen baitzaio pilota Maiteri eskotik. Bai, eta Maite gaur ikustea ez, aurre atzea arro jota baino, Ane hor komodo ibiltzea pelotaka da egiten, esku gozu eta gozo beti segite jo eta bueno, piskat ari da ez, hor azpitik moitu azten alde batea bestea, saiatzen nahi da asko gaina eta bueno, behintzatu gaingo ontane, tantu batzu lortzen nahi dira hola eta bueno, marka jo noain, estudo gauzak eta bueno, ikuslintzako gozagarri. Bai, eta politago ere bai, emozioaren ikuspegitik behintzat, partidako bigarren etenaldia, urdinek eskatu duten lehen da bizikoa, aurrez Natale eta Maite etorri baizira aukira hasieratik zabaldu dieten zulo handi horri hegalak mozteko saiakuntza egin asmotan, baina ez dute lortu orduan, orain badatoz eta bolada onari amaiera jarri nahiko lioketenak, aurkariak Jera eta Ane izango dira eta helburu horrekin eskatua izango zuten euren lehen dabiziko deskantsua. Bien tartera Natalek bilindan, Anek jaso eta gero Zabaletik Maitek jaitsi, gaizto doa eta azkenerako hanketara etorri zaio. Aurreratu eginda, pilotak aurrekoan bezala gainera egin atzi ezaio, baina azkenerako konturatu bada ere gainean zuen pilota, korpuntzean ez hanketan, baina. Bai, ondo moztu du ez, hor ikusi lehen hori tanto batu beste olain ditut, ikustu mine iteula eta ezkerpatetik gerteten nahi den oitan, ez da ondo moldatzen dane, obintzen minite zailo eta oain kontane hoi lortu du eta hoxe, saiatuko berritze. 9 eta 11 egeizto hau ere Natalek, Anek ezin bueltatu ezkerparetaren 6. kuadro inguruko bazterretako batetik, 10 eta 11 eta aipatu genuen atzo behar bada saketik ez zela asko nabarmendu Natale, baina antzu holan ere ongi sakatzen ikusi genuen eta gaur ere halako bi jarri dizkio Aneri.
Bai, hoi da. Atzo baztartzen ez zuen hainbeste asmatu, egia esan. Eta, bueno, hauen gontan sake hau bintzet oso hona zen, ondo baztartutako eta azpitik ezin izan dut. Bueno, saketik bintzet min pixkaten jazkiok eurrengo gueltak sake gueltak aukerak etorri zezko eta importante izangoak gaur. Aurrekoan sake bueltan sartzerik ere ez du egin behar izan. Sake gaizto batek askotan tantoa saketik bertatik eman diezaioko pilotariari edo eta bestela sake bueltarako lanak biziki erraztu, baina kasu honetan sakeak berak eman dio tantoa bikote gorriari eta beste tanto bat jokoan. Urdinak defentsan aritu dira, baina jerak hartu du aginte makila eta bera hasi da. Aurkariei bere gustuko musika dantzarazten, zabaletik bildu eta altuera eman atalek pilotari. Gerari sartzeko pilota errazik etorretzekion, oraingoan intzio ona egin dio Maitek aprobetxatu ahal izan duena Zabalera, nek jaitsi, ezkerrez bere burua lurrera bota eta Natalek jaso eta gainera paretik kendu, Zabaletik oraingoan bildu, hanek aukerakoa du, fronti sartiko pilota baina indarrandian, boleaz Maitek jaso, berriz ere toki berera, Sotamanoz Maitek ekarri oraingoan Zabalera, barruan da pilota eta azkenean etortzerik ez du izan, saiatu da baina pilotariek buruzkain pasatzeko lain izan da, altuera horri esker. Bai, Zabale bota garri zen dut, hor Maitek txokoaldien jartzen aurratuta oso zaila da beha pasatzea, saiatzea eta beti da hor bole horrekin gainin daukezu eta zailitea hortik atatzea ez da, bueno, guen bintzete hor txokotiken zabalduz ondo atzatu du hanek eta hor harrapa du pixkete Natale aurre samarren da zin izan du bueltau. Tailera egiten ari den lanari ezer kendu gabe, han behar bada, lauretan gehien ari dena nabarmentzen eta gutxien galtzen ari dena, orain arte bat ere pilotarik ezpaitu galdu, eta lan eskarga egin, nola defentsan ala erasoan pilotari asko ematen gainera. Bai, hanek behan doieteko bat hori da ez, gutxi galtzeula eta bazartu asko, normalen hortan saiatzea eta hortan bere doietako bat hori da. Eta, bueno, aukera daunen bukatzen saiatzea hor aurrien dejadak eta oso ondo botatzekiu. Eta, bueno, gaur ikuste ez, pelota jartzen din eskutik biziatatzea gola eta saiatuko Maite gainetik pasatzen atzeatzen hor gainien euki gabe. Lanerako prest etorri dela esan dit pilotalekura sartu orduko eta lan bikaina ari da egiten defentsan eutsi behartzaionean, pilotari eutsi behartzaionean batetik eta baita erasorakoak dituenetan ere. Oraingoan defentsakoa izan du eta halako beste bat izan zezakeen, baina azkenean Gerari bideratu dio pilota Maitek, Leitzarra gazeratu eta gero Maitek jokoa aurre aldean laga, bien tartera jaitsi Gerak, Maite aurrera etorri eta pilota zertxo bait Zabaleratu, oraingoan bolea Zabalera, badu gatza pilotak da horrek eta azkenean eramaterik ez. Abiatu da, baina halakoak lehen aipatu dugun legez indarrandiarekin ateratzen baitzaizkio eskutik Maiteri. Bai, esan leke defentsan beste pelotari batzuk badia bolea ona duenak, baina Maitek bolea defentsako ez, baina atakak hori oso ona dauke eta jarri leike luze motz, eo Zabalea guain nahi duen bezala luze iera bere lekutik nola atea duen da ezin izan du azkenien pelotoi txapagainen jarri rein. Aurkariei zehar begira da sakera etorri aurretik Natalek eta badator. Sakera Lazkaotarra erdi-erdiko, baina indarrean Hanek jaso Maite ginen tartera, jera torratzera eta pilota eraman. Natalek Zabalera, Hane dator Zabalaldera jaso eta kendu gainera. Eta kentzeaz gainera arrotu ere bai. Oraingoan ere luze, aurrekoan baino gutxiago arrotuta. Eta gero defentsan egokiro moldatu da. Jera gatzera luze, boleaz Maitek jaso. Hanek dejada ona, eta tanto hor Maitek Nataleri sartze dinagindu dio, baina Zabalalderago zegoen, txokorako baino gehiago eta ez erregiterik ez du izan. Bai hor, ataken ibilide gorriek eta beste defensan, baina hor aukeratxo ikusi dut eta txapagainen justu baldin bazane berriz ezkerrezin dago dejada hoi.
oso ondo bukau duanek eta behan 13garrena azkenen aspaldin tanto egin bezala da, bueno, gustu hartuko zen. 13 eta 11 eta berriz ere tantoa eta arnasa apur bat ere bai, zatirik handienean ibili baitira gorriak gain gainean zituztela, orain ere badituzte, bi tanto ez direlako ezer, baina sake alde izateak beti dakar, patxada eta jokatzeko lasaitasun handiagoa. Bai, hoi da, eta horreneko tanto pixka da azkarrago jundia ez, eta bueno, guain partiduko hortzen nahi da, eta hemendik aurrea arnasak zer ikusi jaukiko. Ez toa, partida berezeki luzea, 32 minutu oraindik ez dira, partida hasi denetik, baina intentsitate handian ari da jokatzen, atzokoaren antza badu alde horretatik begiratuta behintzat, eta nik uste bai arnasari behar bezala eusteak edo eusten ahal egintzeak ere garrantzia izango duela hemendik aurrera. Partidaren bigarren erdian murgilduak dira bi bikoteak eta ez zaie lan handirik geratzen, bigarren erdia osorik batzuei, ia osorik besteei, eta hemendik aurrera arnasa luzeago pilotaria izatea ere behar bada erabaki hor suertaliteke. Atzelariak elkarren abaroan lehian eta aurrelariak sartzeko aukera garbirik gabe. Txokotik Zabalera pilota ireki, Natalek ere Zabaletik txokora gaiztotu, oraingoan bolea handia eta erasorako aukera aproposekoa Maitek. Natale ere bolea baliatzen saiatu da, Maitek Zabalera bai, baina Zabaleregi ere bai, 14 eta 11 etzen aukera txarra hor zertxo bait kateatu egingo zitzaion behar bada eskuan pilota, eta gehiagitxo joan zaio kanpora, eta korputza osorik ezin izan diogu ikusik, kolpea tira dion hartan, baina esango nuke kateatuta edo geratu bote zaion. Bai, pixkat gainea gorain dio pelotak eta ez da posizio honien jarri pelota kada hori ondo jotzeko eta Zabale alde nio. 14 eta 11 lehen egin duten tantoaren bidetik batari bigarrena erantsi berri diote orain urdinak, eta apurka badoaz aurrera, sake gaizto hau ere, Jerak oiduen bezala, Maitek jaso, baina Jerari aukerako hautzi, bien tartera luze, hau ere gaizto doa, baina ederki jaso du. Sakez tantorik ezin izan die sartu aurkariei Jerak orain arte, halakoak egin zalea da eta egiten ditu gainera, atzean norduen ikuste horrek azaldu dezakeela behar bada. Bai. Oso pilotak da gutxi galtzen baititu. Bai. Horrek azkerin nun da utxune gaundina, o nun minik gehien nahin dezaken, ondo irakurtzeu eta hortan saiatuko. Eta atzo ere ikusi genuen eta gaur ere ari da, atzetik aurrera zenbaitetan etortzen, Gabizkorrak ere baditu. Bai, hondik baditu, eta gaina gerriek ondo makurture ditu. Eta nahiz eta batzutan tanto indago gezula pentsau garren hondik gaila goitea eta lan adia honi tanto egiten. Eta orain bolearekin eman eta gauzak euren aldera bideratu, Zabalean dejada orain, Jerak jaso eta ezkerreratu, gaiztotu eta azkenean Maitek eramaterik ez, hor Jerak izan du pilota baztertu duelarik meritu handiagoa, Maitek defentsarako ez du bat ere pilota erraza izan eta. Bai, nik uste hor ikusitu, kontraiotan nagaiden ibilitu alde bat eta bestea. Urdinek defensa lana ona inberrezin du, eta bukaeran ikusi du aukera izan zitakela eta ezkerrakin erasoa juteko aukera, baino ez da ondo sartu eskunda azkenin bera juntzaio. Bigarren ez etorri dira atxeden setera Gorriek askatutako etenaldi honen karietara lau pilotariak, eta nik uste taktikak agindutakoa zarago nekearen gatiko ere izan daiteke lau. Partida biziari baita izaten, Oiana. Bai, bizile ez, alde hortan mugimendu ondile, eta esan duen napa, bai bikote urdinek bai baino Gorriek hor Maitek bat pelota askoa da mugitzen alde bat eta bestea, eroso egon ez daitezen urdinek ze aseran nahi hainen ibili die, eta martxa ondien da biltze eta
A ber, hemendik aurrera. Hola segitzeuen. Eta pilota zaleak nik uste gustura hariko direla partidari begira. Bai, pelota goixe, pelota hoi partidu bizile dikue. Eta gustatzea horra aurreko joku edanien publikuntzeko. Eta aurrelariak bereziki horretan asmatzen ari dira. Jaioak dira bestela ere, egunik honena izan ezarren aukerak dituztenean jokaldietarako baliatzen, orain urrundik saiatu daiera, baina txapazpira joan zaio, horranka geldian jo behar izan du eta halakoetan beti izaten da lan egite zailagoa, eta kasu honetan txapazpira joan zaio. Bai, hor aukerako ez duen moztea jongo zan seguruko, baina azpira gontzaio. Eta orain arte gorriek nik uste kantxaratu gabea zen pilota baten alde egin dutela. Materiala hautatzera etorri direnetan, aurrekoetan bat ere zalantzari gabe aurrekoa eskatu baitiote Jon Uria epaileari, orain berria izango da, beroketetan ibilia, baina partida jokoan zen bitartean plazaratu kantxaratu gabea. Jerak jaitsi, Natalek jaso, baina berriz ere aukera garbia etorri zaio Jerari, Maite aurrean zen ezagian ez da menturatu hor jokaldi egitera. Eta oraingoan berriz ere epela eman, Maitek boleaz egin ohi duen legez jaso eta berriz ere ezkerreratu Anek, Maitek hau ere jaso eta gaiztotu gainera Jerak atzera, boleaz eman eta gaizto jarri, lurretik zilipurdika eraman Jerak, Natalek zabaldu, Ormabiko zabaleratu antzekoa Jerak eta gero Natalek atzera, Anek atzeraka ezorrita jaso eta gero berriz ere zabalera eraman arazita aurkariak behartu Maitek. Mendiburuk jaso eta bien tarte da jarri eta jarri gabe bazen ere hau ere jo eta gainera jokatzeko denbora bere buruari emateko aukera izan Ane Mendiburuk alde horretatik. Atzera oraingoan Natalek eta hor airez sartzea etzen zeregin erraza hor boteari itxaron baino hobea begitan du zaio antza airez sartzea Ane Mendibururi, baina handia zeraman pilotak eta halakoak beti izaten dira kontrola gaitzago. Bai, partio horra dijoan neki ere pilatzen nahi zai eta hor tanto hontan asko ibili berra ezin du. Bai batak eta bestik handek atze aurrea hemen eta azkenin aire sartzea honda baino eskunetzaio ondo sartu eta bera juntzaio. 11 eta 15kotik aurrerako bi tantoak eta 11 eta 15koa erantsita azken hirurak horren bestez gorriek egin dituzte eta taktikari begiratuta urdinen etenaldiak ez du etekin handirik izan, baina saiatzen ari da gogozik Jera. Aurkariak nahasten eta eurentzat erratzen eta lehendabizikoan izan ezpada bigarrenak eman dio saria pilota. Hauerrak, ze beti pelotak txapaina hartzitu Maitek eta askotan hori erainazteua kontraio eraso nahitzenen asko ajusta berra eta askotan ajusta berra horrekin galdu hazi. Da, bueno, goain gontan oso ondo harri da Jera eta bikain bukau du. Beste tanto bat jokoan, badakizu pilota zaleok honen ondoren beste partida bat ere izango dugula eta goian Armaien eta Tabernaren arteko karraju horretan korrikalditxoak egiteko aukera ere ematen du eta pilota honek eta lan horretan ari da. Artikulazioak berotzen, apurka ibiltzen eta korrika saioak egiten deneritz harri eta laster etorriko dira partida bukatzen ari dela ikusirik pilotariak pilotalekuaren atzeko aldera beroketariketak egitera, kantxara atera aurretikoak egitera behintzat. Atzelariak lanean aurrera etorri da baina pilota gero aurretik atzera bideratu, urrundik sartu da Jera, baina eraman eta kendu gainera Nataleri alakoak egiten ere trebea da, atzendik etorri eta jasotzeaz gainera eman ere bai aurrelariak pilota errazik izan ez dezan. Oraingoan kanpora joan zaioan eri 14 eta 16 eta apurka berriz ere badatu zela.
gorriak. Bai, azeran izan dio alda undinak ez, da konfiantzaz beteta da txispa guztiekin urdinek, eta gorriek ueku bileo ezin da, eta hauen gontan berriz atzetik aurrea lanain ez etorri dira, eta hor gainen da bizkilea bat, eta ez da etxitzeik segi berra da bola honen. Eta hemen atzo bukaera aldera esan genuen ezkenekiela, norantz egingo zuen partidak, orain ere antzeko zerbait esan beharko dugu, ez gaude behar bada azken satian barrendatuta, baina hemen ere gauzak ez dira, antzeman errez. Ez, handiken partidu erditik aurre jo, baina handiken asko falta esango nuke bilek nola idean jokatzen ikusita ez. Anatakin ondo idea, baina defensan ebaidanak eta ikusten hor handiken lana diela. Tanto honetan urdinek egiteko aukera garbia izan dute hor Maitek beko posturan behartuta eraman behar izan duen hartan eta gero pilota jaisten hasi da, baina txapazpira joan zaio eta zaio hor jokaldia nahiko zukeen bezala atera azkenean. Ez, lautikatzea ere bat zeon, baina hor hola ondo mozta honien ez pelota zaila gelditzen, joan gotan behera esamar, eta zaio. Buru eta pagora ezin du hierak. Bai, hor gutxigatik ez du harrapatu pilotak, eta nik uste hor ere jo duenerako pilotaka da horrek izan zezaken arriskuaz Maite bera konturatu izango zela egindako urrustadak hori ulartarazi baitigu. Besteak beste. 17 eta 14, gorriak tantori gehin ezin da berriz ere urdinak zulo txikia. Zabaltzen hasi dira eta hasi ez ezik hasierari segida ere bide horretatik bertatik. Eman diote Natalek galdutako pilota honen ondorioz eta Natalek partida etetea erabaki du 3. Oraindik beste 4. bat ere izan lezakete erabili nahi izatera Natalek eta Maitek, baina nik uste azkar etorri zaizkiela ikusita garai honean eten dutela partida. Bai, momentu hau izite ez, 4 faltan daude urdinak eta hor beste bat segidean inezkio ja 3 faltan ja partidu bukaerako gertu izitea da orduan eten alde honek pixka arnasa berritu eta berriz egiteko lehen bezala. Eta orain gaztea. Erabaki hartzen ere sendo eta inolako zalantzarik gabe, galdu duela ikusi du, badoaz zilela ere jakitun izango dira nola bat ala beste eta berak hartu du, eten aldia. Bai, hoi da, aurrin aukerazun hortan ezkerrez txokun ustea jongo zen, baina bera jontzaio eta ide berritzeko etetie pentsau dut, eta nik uste tonre zabalea eta arnaz luzeku edo, baina nire ondotak zaio, deskantzu txiki bat. Lehengo etenak suspertu ditu gorriak, gorrienak adina etekin ez du izan urdinen mesedetarako, eta orain 3. aldi izaten dutenean aurrera egin ote dezaketen hor sartzea erabaki du Natalek, behar bada gorputzera zetorkiola eta etzen aukerarik onena sartzeko, baina sartzea erabaki du Maiteri pilota txarra izan zitekeenak kentzearen eta lana zertxo bait arindu nahian, baina ez du eraman azkenean. Ez hor sartzea erabaki du eta airez ondo moldatzea horrez, baina hankak aide xamarren zeuzken da bera jontzaio. Jera Iturria garen sakea, oraintxe beharko lukete tanto giadatxo bat eta hortaz susperraldirako aukera gorriek eta txapa hotxonekin izan lezakete behar bada hemendik aurrera minegin eta tanto kopuruetan aurrera egiteko bidea. Batzen aukera txarra jerarena, baina hor beko posturatik sartu behar izan du makurtuta edo beste batzuetan ondo atera zaio partidaren hasieran esaterako, baina kasu honetan txaparrapatu du bidean. Bai, pelota pixkate harrapa behin du, oso makurtuta jo behar izan du, baina gutxitan barkatzeu, askotan erasoko gelditzen izaizko pelota horieko erasun ibiltzeitu, baina bengotan
txapaotxe harrakin. Gorreien gozo garriz guztua hiluko zuen txapaotxoi behan 15. tantoako. Bai, horixe gustura entzungo zuten hemen pilotariarentzat kanpoko musika baino txaparena gustukoago izaten da. Zure aldeko ez denean behintzat. Bai, hori da. Zabalean Natalek min egin nahi, egin ohi duen bezala, eta partida honetan beste zenbait alditan ere erakutsi duenari jarraiki. Maitek bien tartera jaitsi, Anek jaso eta pilota atzeratu. Gainera etorri zaio Maiteri, baina ederki jaso du eta honek beti esaten dugu kanpotik begiratuta gauzak erraz egiten dituela, baina horretarako lasaitasuna eta sarmentua ere behar da eta horiexek badauzka. Pilotari jaioa eta jantzia delako ezaugarri teknikoetan nola erasorako ala defentsarako Maite. Bai, pelotaile da oso eta bista dauke Ikearri ez, baina ikusi Zabalin utxurri nola zeon da eozeinek ez du gotatzen nola temple hortan da txapainen jarri du bezala ez, saiatzea partiduro olago tantoa bukatzen da hoen kontan eharketa zaio. Eta zeinen ederra izan den benetan, hemen lakarra da kontragantxaren azpian Dema plaza baitago, baina birritan ez du pentsatu eta bere buru gota lurrera, jerak. Bai, olagotan ez duzu pentsatzen lakarra, zer da hon, jau itxura hartuta daukeunak batzutan hor nola nahi jaso nahi hortan. Azkenen bota itegea eta asko kaltetago, baina alare hortxe. Eta saka gaiztoa da, asko baztertu du, baina ederki jaso. Bai, oso pelota Lurretikia eta zaila jaso eskua ez dakit nola sartuta. Hanek, eta oraingoan berak eman, ez aurreko batzuetan bestain beste, baina alere pilota astindu eta arro ipini. Oraingoan gainera jokatu dio jerak, dejada ez da arken nahiko zuken bestain matematikoa izan. Nahi baduzue, hor topo egin dute biek, baina pilota jotzeko eragozpenik ez du izan Natalek, eta gainera min egitea lortu du. Hanketara jokatzearen poderioz. Anek luze, eta Maitek ere bai, hemen aurrelariek ez dute pilota errazik izango atzelariak egurrean baldin badira elkarri gaien duguran oraingoan Anek jaitsi, ezkerrez gorputzera zetorkiona Natalek jaso, jerak moztu, gainera etorri zaio Maiteri baina eskuma zeutxi eta gero Anek atzera eta atzeraka jota beira ere atzeraka etorri da lasai-lasai bere buruari denbora eman ez bezala. Aitek Zabalera kontrakantxatik ia jerak bildu eta erdiratu txosta jobarik. Maite etorri da aurrera eta aurretik bitarritik pilota gozo atzera lauter dira zama badu baina izango ezpalu bezala jaso du Anek. Gaizto jarri baina hau ere Maitek ekarri. Jerak erdi aldera atzera etorri da Natale jaso eta gainera pilota arrotu eta astindu eta jera atzera arazi ere bai zama badu Maiteren pilotakadak baina jaso Ane Mendiburuk Natalek ere atzera sotamanoz Anek eraman frontitxartiko pilota Maitek jerak jaso berriz ere bien tartera jaitsi Mujikak Mendiburuk eraman, txokoan Natalek, iritsi da Ane eta pilota atzean paratu, oraingoan txokoan bertan utzi du, baita moztuta Natalek ere, hau ere jaso eta berriz ere aurre aldetik atze aldera jokoa. Gera sartuko da lauan, oinak lauan dituela, luze atzera astindu eta Maite zegoen tokitik are atzerako bidali. Ezkerreratu du Eulatearrak eta bikainatera eta jokora erdi aldera bideratu. Uartearrak bien tarte da Maitek, jerak gainera zetorkiona jaso, Natale gatzera, eta honek ere izango duen ezkarga, dotore jaso baina Ane Mendiburuk, eta oraingoan Maitek Zabalera jokoa erabat alda dezake pilotaka da honek, baina nik uste horretarako aukerarik ez digola eman izan Jera Iturriaga, pilota jaitsi Maitek jaso, hanketara jokatu dio Anek Nataleri, Lazka otarrak eutxi, Jerak Zafraldia atzera boleaz Maitek eutxi eta gainera pilotari Inarrosaldi dotorea eman Zabalean dejada orain, Jera iritsi eta jaso sotamanoz eutxi Natalek eta gero bolea ez du eskuan behar bezala sartu
Han Mendiburu kalako boleak gozatu hori dituanek, baina behar bada nekearen lanak ere izan zitezkeen, tanto gogorrazioan eta azkenean zirte dozarte egin du, hor boleaz sartzea erabaki duenean, baina eskuan ez du nahiko zuken bezain beste gozatu. Bai, tanto oso gogorra, ez? Bolara handi baten hor aurrin sartuta ikusi lau pelotaiek, alkarri gainea bizi ibiliz, baina hauxe, pixka gehiago luzatu du eta oain azkenengo hontan baiteko hor pare bat zabalea botatak hor azkenien intensidade jartzeu, ez? Beha gainen daukezu, bolea horrek jartzen zaizunen da azkenien erasoko pelota bat izin du atzea bota, eta hanek boleaz oso ondo moldatzea eta tire jo kolpeo, baina ez du hartu eskun da eta jau korentizea. Eta tanto importante izan ez, urdinak bestela biren faltan galduko ziren da besti 6 faltan da nik ustete tanto importante izala gorri jentzako eta bueno, alortuta hor ja urrengo nire ekiteko. Eta partidaren hasieran aipatu dugu, behar bada hasierako tantoek ez dutela erakutsi, partidak gogortasuna izan zezakeenik, baina bukaera aldera asko gogortu da, gauzak parekatu eta estutu ere egin dira eta azkenerako gogorra ari da izaten. Bai, esan dugu hor partidu erditik aurrea, ja harrimauz ezkenetik aurrea hor tanto luziek eta bat oso moitu egaina ez, aurrin hor sartuta tikitaka hortan, eta nik uste tentsillo ukin, tentsillo desente ikustela eta horrek azkenin asko nekatzen baita ez, eta hor ondo idea usten aldare, mantentzen, eta hor aukera duenetan buko nahi jendanak. Horrek ematen du aditzera non gauden, txapelketa batean gaudela horrek ematen du. Ezarrek ematekotan aditzera. Bilintan jarri bien tartera Maitek, gero kantxaren erdialdera Natalek jokaldia, Jerak pilota zabaleratu eta gero bien tartera gaizto bildu Natalek, hanek eskuinez jaso, eta gero eskuinez pilota jaitsi Maitek egin du. Jerak bere burua lurrea botata eutxi eta Natalek atzeratu atzeraka dator. Hane, baina jasotzeko maikoa izan da. Uartearrak jotako pilotaka da bien tartera Jerak, bai eta Maitek ere, sordaman ozkero pilotari nahi beste eman. Hanek, txokoan deja da Maitek, Jerak ere bai eta tanto honek zenbaterainoko balioa izan duen edo ta izan zezakeen. Jerak tantoa egin orduko tantoa lortu orduko egin duen keinoak erakusten du hor bi ukabilak gora jaso ditu. Garaia bazutela, tanto egin beharra bazutela, esan nahi izan balu bezala eta horrek aukera ematen di hemendik aurrera gehiegi lasaitu gabe, baina lasaiago jokatzeko eta baita patxada handiagoa izateko ere, eta behar bada hain arriskutsu ez egoteko ere bai, aukera garbiak ez badira behintzat. Bestela gainera etorri balitzaizkie bestelako joera bat hartuko baitzukeen Jeraren jokoak bera ezagututa. Bai, azkenin hor behintzat atazeien hortan azkenin nahi duna lortu dula bezala. Eta esatena, lehen bi partidu baitu gota batein geldiu eta galdutak gu eta behintzete tanto importante zuen behantzako, eta baina azkenengo hau pelotaka da bizi hortan pareta asko sartu eta Maitek ezin izin du ekarri. Eta hau eta darrena lortu du, eta azkenengo sake honekin nola egitei urdinek. Hori da, partidaz, pilota hau asko baztertu da ezker paretaren ingurumarira eta aurreko partidetan zeuk esandakoa. Aurretik 21 eurek egin eta gero aurkariak gainera etorrita estutu berdindu eta gainetik aurretik jarri ere bai eta garaipena aurkariek atzetik zetozenek lortu dituzte Iturriagaren eta Mendibururen 21ko aldietako partidetan eta gaur hori gerta ez dadin. Ahal eginduko dira, gogotik ahal eginduko ere Jera eta Ane hauxe izan da Jerak gaurko partidan atera duen azkenengo sakea eta bada zer eskaintzen digun tantoak.
Hanek atzera luze, ezkerrez Maitek jaso, eta orain Jereak pilotari itxaron. Eta atzera bidali, seguruago dabiltza lanean. Ardaitekeena, baino arrisku handiagorik hartu nahi barik. Garaipena gertuago baitute besteak beste. Bai, hoi da. Baitute hain estututa jokatu beharrik ere. Hoi da, tanto baten faltan, bueno, aukera dunen saiaukoa jera bukatzen, baino bestela aukera garbi gezen urdinekin berko, igorrinekin berko behan lana partidu aurre atatzeko, eta nik uste toain gontan ez diela gehiago garriskoko bintzete ero-bero hortan. Maitek pilota baztertu, gero Natalek eman, oraingoan berriz ere urdinak gabiltza erasoan eta gorriak erabat defentsa lanean. Kontrakantxatik dilindan jarri du pilota ezker paretaren girara. Natalek asko baztertu zaioan eri eta hau ere ekartzerik ez du izan, hankageldian eta postura behartu antzean jarri behar izan du hor ezker paretan Natalek eta gaizto jarri du, oso gaizto ere. Zabaleko pelota hori bildu eta hildoko pelota egola paretan Einsteinen zailak izitele atatzen da hor asko sartu zaio eta hilda galdio zaio ezin izin du esku ondo sarturen. Natale Adranburuk aterako ditu hemendik aurrerako sake guztiak, hau gutxienik bai eta 22. erabidean leudekenak ere bai. Aurkariak 21 baitira, erdi-erdiko sakea baina karga handia xertatu azeramana, gero ezker paretara hau ere gaizto eta aurkariak beharrarazteko xedez joa, Maitek luze eta Hanek eutxi hemen urdinengan eusteak asko balio du. Gero erasorako pilotak izatea nahi baldin badute behintzat, izan nahi baldin badituzte behintzat. Bai, hoi da, gorri saiako urdinek defentsan eukiazten eta behaiek tanto bukatzen ez, eta oantxe ustu. Ara txosta, hor, eta berriz ere hau etzen aukera txarra, baina bigarren ez gauza berbera pasazaio partida honetan bertan, aurrez txapa entzun dugu, eta baita orain ere etzen aukera txarra dejadarako, lehen baino postura naturalago eta garbiagoan, ekin dio gainera dejada jotzeari, baina txapa ere lanerako izaten da batzuetan hor jarrita, eta orain ere hotxa entzun diogu. Hor beko pilotariaren etxaiari, baina ez errazago jartzeko. Gero luze Jerak, eta oraingoan aukera garbia izango du zabaleratu bai, baina ez nahiko zuten besteko zehaztasunez. Hanek jaso, Maitek bientarterako intentzioarekin azkenean aurkariak nahi adina behartu ezinik, atzera luze gero. Hanek jaso, pilotari azken unen arte itxaron, eta gainera jokaldia zabalaldera Maitek. Jerak jaso, txosta jo baina ez hainbesteko eraginkortasunez, eta jokaldia ez zaio nahi bezala irten. Egin zalea da bestela ere Maite, baina txapazpira joan zaio oraingoan. Partida mainera zirraragarria izan duzinez eguneko lehen da biziko neurketak. Eta azkenerako puntua Iturriaga Mendiburu bikoteak lortu du. Bai, eta guztua. Guztua ez azkenin atzitik gaur ez etozten da aurreko partiduko mamutxo horiek edo gorrekiko zitzaizken seguru eta Maite gorra aurrien aukera etorre zaio eta dejada itea jundalo estet, baina dandan ezin zaio ondo atea eta oain gontan txapa gaina azpia juntzaio pena izango, baina urdinek behan lan azkenin oso ondo indue, egin berdanin, da azkenin kostata baik ere aurre atea du partidu hau, eta nik uste guztua izango jola. Ez zuen aukera txarra, baina ez zaio atera, nahiko zuken bezala. Elkarrizketetara jo aurretik atxeden setean dira lau pilotariak eta arnasa berritzen utziko diegu. Elkarrizketetara jo aurretik estatistikak errepasatuko baititugu. Natalek egindako 6 izan ditu, bina moztuta, baztertuta eta sakez eta lau pilota galdu ditu. Maitek 5 egin ditu, bana atzean moztuta eta dejadaz eta beste bi airez ere bai, eta lau pilota galdu ditu.
Jerak ere hainbeste utzi ditu eraman gabe edo galdutako zenbatutakotzat lau apuntatu dizkiogu behintzat, eta berak egin du partidan gehien atzera biparetaz eta dejadaz bana, moztuta bi eta baztertuta ere beste hainbeste. Eta hanek berriz, galdutako 3 izan ditu egindakoak ostera, 7 hiru batzean, bi dejadaz eta beste bat baita airez ere. Partida gogorra izan da, hasierako zatian erakutsi digutenak ez digu hori. Aditzera eman behar bada, baina bigarren erditik aurrera dezente gogortu da partida, eta garaipen azkenerako estututa, 22 eta 19, Jera Iturriagak eta Mendiburuk lortu dute, ordu bete eta 52 segundoko iraupena izan duen partidan, eta orain bai, hurbiltzen hasiak dira pixkanaka elkarrizketa setera lau pilotariak, beraz, bertara joko dugu, zer dioten, entzuteko gogoz baikaude. Neskak ez zirudien, hasierako tantoak ikusita partida hainbeste gogortuko zenik, baina lan egin dazkenean atera duzue puntua. Bai, gu baginekin ez, nahiz guk hasiera oso nahi eman diun da, oso ongi hasi egan, baginekin bikote honei irazteko lan asko inber dela, gero pelota aldatu duenen hor bereik takadatxoa eta maite ikusten zen oso ongi ez, sartzen zitzaion eskun bikain eta hor alde batea bestea momentu baten oso ongi moitu gaitu. Hasieratik gozoago hasi zarete eta pilota arrotzen zeuen jokoa egiteko aukera gehiagorekin, eta Natale aurrealdean bereziki sartzeko aukerarik eman gabe aurrealdean. Bai, hasieran ikuste baginekila ez, maite pixkoa atzen euki behar ginula eta zuloa in Maite eta Natalen arten. Eta hasieran ongi atea zaio, baina gero Maite bera hasi da gozatzen ez, eta batez gaur baztertzen zuen pile bat eta mina egentzu. Baina gero etorri zaizkizu gainera, bigarren erdian asko berdindu dira kontuak eta zaildu ere bai, azkenean lana eginarazi baitizuete. Bai, eta mamu bat beste gurire bai ez, azkeneko partiduk 21 galduta geunden, eta bueno, ostra, anteo aberaxerako ongi dugu, baina puntuk joan ikendie eta gaurkoa guretzak garrantzitsu zen. Bigarren itzulian uste dut gainera euren aurka izango duzuela, lehendabiziko partida Tolosan eta gaurko erreferentzia kontutan hartuta, hori ere zaila izango da, ne? Bai, gaurko partida ikusita zaila izango dire partido guztiak, gaurko ere, Tolosako ere, orduan, inbar dugun bakarra lana, entrenamenduakin, eta atope hurrengotako. Lanean bereziki ondo ikusi zaituguzu, jokoan hasten ahal izan dizunetan eta ematen ere bai. Bai, hasiatik konfiantzakin hasi naiz, gainera gaurko pilotekin ere gustora ibili naiz eskuan ongi sartzen. Igual ez dut hainbeste arrimatu Maite bezala, baina dejadak taita lortu dut, orduan horrekin geldituko naiz. Maiteren aurka hain erraz aritzea ez da normalean ohikoa izaten, baina gaur bizkarra ere erakutsi diozu zenbaitetan. Igual hasieran bai, bizkarra erakutsi dut, baina erdiko parte hortatik aurrera asko zaildu da partidua eta ez dut hainbeste guzi. Eta Jerak esan duena, puntuak arnasa ere ematen du, galdu buzuenetan ere 21 geratu zarete eta mamuak ere etorri zaizkizu ere aurrera egin eta azkenean puntuarekin etxera eta puntuak lasaitasunaz gainera konfiantza ere emango dizue bikote gisa. Bai, garrantzitsua zen gaurko partida irabaztea eta lortu dugu orduan hurrengo partidotako ere lasaiago. Hurrengo partidarako ere lasaiago, astebeteko atsedena eta gero maratoia 3 partida, elkarren segidan, ostiral, larunbat eta igande hemendik 2 astera. Hori da, hor kezka bakarra eskuak, baina fisikoki ongi ikusten naiz, orduan gogotx, hurrengo partidotako. Edarki ganeskak, 2 aste bai dituzu errekuperatzeko eta ea bada. Maratoi hori nolakoa izaten den zuentzat, eskerrik asko neskak esan bezala. Hau esek, bi irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Neskak hasieran bazirudien joango zitzaizkizuela asko, baina azkenerako harrapatu dituzue markagailuan, asko estutu ere bai, eta bukaeran aukera izan duzue, gainerago etortzeko, baina ezin, azkenean. Bai, atzoko iguala pasa zaigu, baina okerra nik uste hasieran asko jundie eta nik uste buruz nahiko ondo eman diogula buelta hasieratik partidui eta lortu dugu hor pixka erdintzea, baina bukaeran pena.
Zazpieta bat jarri diren hartzan zeu aukerari gabe dut zaituzte erabat, jokoan sartu ezin da, lehen da biziko tantoetan, Natale. Bai, uste dut Maitek izton partidu egin dola. Osea, beha dana ematen izan, da ni hainekin ez dara igual sartzeko aukerak edo bila eta enun ikusten aukeraik nik hor jokun sartzeko, eta uste dut Maitek hor segula gain dola. Eta Maite aipatu dugu, baina Anek lanak eman dizkizu atzean, lehen da biziko zati luzean bereziki. Sí, Ane siempre es de pegar, de cubrir muchísimo y bueno, yo creo que al principio ellas nos han movido muy bien y bueno, nosotras estábamos las dos para poder jugar, pero ellas nos han acertado, han movido bien la pelota y por eso se han ido tanto. Y a nosotras, claro, el empezar un partido, no sé si 11-3 o no sé cuánto hemos estado, pues es complicado. Hemos remontado y bueno, pues trabajando y trabajar contra esta pareja, pues así como las otras es muy difícil. Ane saca muy bien también con la izquierda, aunque le hemos arrimado. Pero bueno, pues cuesta, o sea, no regala a nadie nada aquí y bueno, yo creo que hemos hecho también nuestro trabajo, intentábamos, ellas han acertado más y pa'lante. Baina bukaeran asko estutu dituzu eta horrek ere garrantzia izan du, bukaera aldera asko gogortzea lortu baituzue partida. Sí, o sea, el igualar el partido y hasta nos hemos puesto yo creo que en algún tanto por delante y pues bueno, eso es muy difícil. Yo creo que ellas también pues han tenido que apretar y han visto un poco fantasmas, pero bueno, pues ha durado poco y luego otra vez se nos han escapado y pues errores que a veces se hacen. En vez de esa dejadita, ayer una volea, hoy esta dejadita, pues bueno, ahí nos siguen más los fantasmas a nosotras. Ez zenuen aukera txarra, baina bera joan zaizu azken hori. Lo importante es el punto y bueno, aunque queríamos ir a por él, pues no ha podido ser hoy tampoco. Pero bueno, hoy termina la primera vuelta y en la siguiente hay que afinar, hay que intentar seguir así, seguir trabajando y bueno, lo que tenga que venir vendrá. Zuek egin duzue txapelketaren erdia, baina bigarren itzulia berehala hasiko da eta datorren astean lehendabiziko partida liderren kontra, lider direnen kontra, Barrokalen eta Arrastiaren kontra. Bai, azken hemen puntu guzti garrantzitsu die, oain batzuk eskapau zaizkigu tanto gutxigatik, eta bigarren buelta hortan segargea aldu gehiena irabazten eta semifinal horietan sartzen. Maili eta Maia zerbaitengatik dira lider eta partida hori ere ez da erraza izango neskak. Bai, oso txapelketa hona iten nahi die, esan oso gutxi dela faiatzen partiduro, eta ikustea behaiei tanto itea oso zaila dela, eta gure bertsoigoen atabarko dugu. Asteburuari alde honetik ere begiratu behar zaio, aberaserako tantoko buru handia lortu duzue, eta hori ere ona da zuentzat. Bai, azkenen ez dezu hortan asko pentsatzen ze puntu nahi duzuatea, eta pena bat eizu hain gertu eukitza eta ez da bat ez lortzea, baina bueno. Edarki honeska, galtxaburua eta datorren aste arte. Bai, eskerrik asko. Hau esek bi galtzaien hitzak gaur behar bada atzo baino burumakurrago ikusi ditugu, atzo azken unera arte borrokatu baitzuten, partida irabazteko, naiz eta aukerarik izan ez, atzetik aurrerako bidean ibili behar izan dute gaur, estutu dituzte, berdintzerik ez dute izan eta azkenerako pasa ere egin dituzte aurretik aurkariek eta puntua lortzerik ere ez dute izan horren bestez. Eta lehen partidako lanak amaituta bigarrenean sartuko gara, hau ere maila nagusiko txapelketari dagokiona izango da, eta tartean kontraste handikoa goiko borrokan direlako batzuk eta beko zuloan sartuta besteak liderrak izango ditugu batetik, Maili Barrokal eta Amaia Arrastia, orain arte jokatutakoetatik bakarra galduta eta gainontzekoak irabazita, eta haien aurka berriz, 6. eta azken postuan diren, Eneritz Arrietak eta Leire Galeanok jokatuko dute. Eneritz gainera etxean hariko da eta horrek beti sortzen du tentsio handiagoa, santzidan atzo, ez duela gustuko izaten herrian jokatzea, baina egutegiak horretaraxe behartu ditu, eta ea bada, partida ona jokatzeko moduan izaten den behintzat Azkoitiarra, partida badakizu zein izango den, Barrokal, Arrastia, Arrieta, Galeano, berehala ikusiko dugu gure pilotalekutik, oraintxe arte.
Eta behian besteak, baina ere horri begiratu gabe partida ona, ikus daiteke gaur, hemen Azkoitian. Bai, hoi da, egun danak ez dira berdinak partidu diferente die, eta nik uste bakoitzek beste egun bat, beste partidu bat izango ali bezala, zerotik hasiko ali bezala joka borduela. Eta puntu horren bila, bi bikotieke, bi bikote desberdin dira. Urdinei bati baten eritza hor dela aurreko joku hoi gustoko eta ondo tortzaiena, eta Gorrille berriz Maili aurrien dela luzeo pelota ibiltzeuena ez. Eta, bueno, partidu nola ekiteien danak eta partidu poli bat ikusten. Azkar partida hasi berria izanagatik errepasa ditzagun, lau pilotarien zenbakiak. Maili Berrokal Bergararra da eta 19 urte ditu. Adinkideak dira bi atzelariak, Ariano Amaia eta Antzolarra Leire 17 urtekoak, eta Eneritz hemen goxea da, Azkoitiarra eta 28 urte ditu. Hasi da, ikusten ariko zaretenez gaurko partida nagusia, atzelariak orain arte, aurrelariak sakea besterik ez din izan baitu egin, orain txasatuko da Maili baina oso urrundik. Bien tartera txokoan barrena luze jarri, Leirek eraman, eta doido iritsi da frontisera gainera, Eneritzek zabaldu, Amaiak jo, baina ez din horrezkenean traba egin diote elkarri Mailik eta Amaiak, eta jo ez din behar bezala jo, azkenean Amaia etorri da aurreraino, Maili nik uste saiatu dela, pilotak bera jo etzezan, baina azkenean hor kentzeko tarterik ez du izan eta ez din ezer egin. Tantoak jarraiz ezan eragozteko. Neritzek hartu lorten azken, nire beburu gotaz zabaldu du eta bi jai hor tarte geldu zaio. Eta bai, Amaia azkenen motxitxo geldu zaio. Bat eta huts, erdiko sakea Azkoitiarrarena bikain erantzun dio. Eta pilotari altu bera eman gainera. Amaiak ezkerrez luze Leirek. Eta ari luzeago eskuminez Amaiak ezkerrez Leirek lauraino eta Mailik atze aldetik luze lauter dira. Leirek ere bai. Amaiak iruterditik luze. Gauza bera Leirek lauterditik. Aztartu zaio baina ekarri Amaiak. Eneritzek ireki hanketara jokatu eta gainera atzean egon arazi. Maili oraintxe pasada Bergararra aurrera. Herritarrak atzera, pilota txarra jarri dio Amaiari baina jaso eta beste sake bat. Frontisardiko orain aurrera pare bat pauso egin behar izan du, baina ongio du. Eta Leirek gero atze aldera astindu. Amaiak bien tartera jaitsi eta txoko erabilita baita Leirek ere. Mailik luze barruan, oinak kontrakantxan dituela eskuinez bildu. Leire galeanok, bien tartera gero Maili Berrokalek. Txokoan utzi du Arrietak, Amaiak zabaleratu. Gero bien tartera Eneritzek, Amaiak txokoan bertan utzi du eta Leirek ere bai. Ezkerrez Amaiak jaso, Eneritz airez sartu da. Frontisarditik, kantxaren erdialdetik ezkerrera Mailik eta Leirek ezkerrez jaso. Berriz ere jaitsi eta ezkerreratu nahian Mailik, Leirek erantzun eta Amaiak atzera. Aita Leirek berak ere. Luze, bi atzelariak lanean orain arte eskuinez. Tanto honetan hirugarrenez sartu da Leire. Ezkerrera Amaiak eta ezkerrez altuera eman eta ezkerrera bildu. Leirek Eneritzek ireki. Kantxaren erditik zabalera Mailik eta hor tupusta egin dute biek. Leirek eskuinez jaso. Barroka legatzera, atzeraka dator Galeano, bostetik jaso, eta kendu gainera. Keinu ona, Mailirena, Amaiak ederto aprobetxatua. Leirek jaso eta Mailik sartzerik ez. Kendu nahi dizkio, zenbait pilota zaila Amaiari atzera etorrita. Lana harindu nahian edo, baina orain egin duen bezala. Atzeraga besate baterako, baina atzelaria ere fin dabil lanean, hau ere ezkerrera. Leirek ekarri, herriz ere lauraino, atera da Maili,
Zabalera Sotamanoz bildu eta kantxaren erdialdera Eneritzek txokoan laburrago orain Zabalean jokaldia Amaiak lurretik eraman Leire Galeanok azkar zutitu da gainera Maik atzera boleaz Eneritzek pilota jo bai jasotzerik ez ordea bana markagailuan bikote biek izan dituzte erasorako aukera garbi askoak eta azkenean Amaiak Zabalean egin duen jokaldiak aldarazi ditu kontuak. Leire behartu dute lehen da bizi, ez dute hor tantoa lortu, baina gero Maik pilota atzean jarri eta Eneritzek eramateik ez du izan atzera etorrita zaila zen oso, baina benetan tanto landua eta oso piloteatua, Oiana. Bai, tanto luzi eta lan asko inberra eukiduna ez. Bi atzelaiek aseran asko pelota du alkarri eta aurrelaiek gazi gainetik pasata beira onberra izin du eta geho raukera duenetan saia haudie, baina azkenin Amaiak beak Zabaleko hortan bai, pelota oso zaile ekarri du Leirek, baina urrengo pelota zuekan atzeak atea duen Eneritzek ezin izin du bole hortan txapagainen jarri. Sakatzaile ona dela nik uste atera duen lehen da biziko sakearekin erakutsi duela garbi Maik, Eneritz ez da behar bada hain sakatzaile fina, baina honek inon izatekotan erasoan du arriskua. Gainera etorri zaio zertxo bait Leireri pilota eta eramateirik ez du izan azkenean eta bigarrena gorrientzat. Bai, da. Eskubirekin ondo moldatzea normalen Leire, nahiz da ezkertierra izen, baina hoengotan indar gutxitxo mandillo ez du suelto jota txapapea juntzaio. Hori da, ezkerra da izatez eta berak jokatzeko darabilen posturak ezagondu hori, baina eskuinez iazko txapelketan hobeikuntza nabarmena egin zuen eskuinarekin eta orain ere nik uste Zabalaldera atera nahi izango dizkiola sakerik gehienak Maik, Leirek eskuinez sartu beharra izan dezan, baina kasu honetan eskuinez jotzeko ere izan zezakeen arren azkenean ezkerrez sartu da, baina berari dira dantzarazten aurretik atzera eta txokotik Zabalera tanto guztian zehar. Maik jokaldia txokoan Eneritzek jaso eta dejada ordainetan hanketara eta txokora Maik Leirek jaso eta gero Amaiak Zabalaldera ezkerrez sartu da azkenean horre zalantza egin du eskuinez edo ezkerrez sartu behar bada eskuinez jotzeko garbiagoa zukeen, baina azkenean horre zalantza egiteak Bai, nik uste azkenen momentuen aldago erraukidu ez. Eragin du tantoa gorriena izatea. Eskubira gehiago jarrita zen, azken momentuen ezkerrez jarritzea indu eta hor ezin ditun du kolpie natural bota eta indarri gabe zikun. Baina ikusi dugu hor urdinek defentsan ibili dela pelota oso luzia jokatu hor arrastiegatzea. Leirik ekarri du, baina hor urrungo pelotak edatan Maik aurrin hartzen den oso indartsu da bizi biltzeu pelota eta mina handi jo. Eta goitik behera Leire kargatu dute aurreko tantoan eta behar bada hori izango da gorrien xedea Eneritzek sartzeko pilotak dituenetan erasorako aukerak balia ditzakela badakigulako guk bezain ondo. Bai, hoi da, eta bestelare pelotari luzie da Maik eta arrastiak oso atzetik oso ondo uste jo. Eta aprobetxatu ere aurra jundakon oso ondo, aprobetxatu jo pelotak adabaik lutzatzeko eta ikustet hor atzin eutxi nahiko jela txikaten. Orain atzean lortu du tantoa, bigarrenez, 4 eta lortu 5 eta bat, eta apurka badoaz markagailuan aurrera gorriak eta beste bat zean Leireri behartutako bat. Bai, hor azpitiken luze, haidea azpitik ematen da hor miniten aizeie Leirei. 5 eta bat, etenaldia eskatu dute urdinek, kontuak erabat horrien aldera hasi baitira partidan eta hau eten nahi dute aldez edo moldez. 9 minutu terdi dira, partidari hasiera eman zaionetik, eguneko bigarrena banakoa ekarrik duena
izan da orain arte ikusi dugun tantorik gogor eta piloteatuena, baina ordutik aurrerakoetan Leire batera eta bestera gorrien musika dantzarazten ikusi dugu, eta Eneritz sartzeko, erasoan sartzeko aukera garbirik izan gabe. 5-1 eta ala jokatzea beti izaten da zailagoa, Oiana. Bai, hori da, hor aurrien aukera goki behitu miniteko Eneritzek bat, eta bai, aukera horiek sortu behitu horren ere hortako Leirek pixka domina berdu Amaia, eta hoxe, Amaiak pelota luze oso ondo horreki, eta ikusi da txapuketa guztien zehar oso seguru, eta gaina pelota ondo luzatzeula, eta bueno, urdinek hor lana imerko guela. Iragan astean Arroizko emisioan Jerak aipatu zuen, behar bada burulana ere badela horren eragile, aurreko partidan etzen hain eroso, ez genuen hain eroso ikusi antzuolan orain bi aste Leire, eta horrek ere eragin biazta jokeagian mamuren bat buruan, baina horiek gainditu behar ditu eta atzean utzia aldela. Oraingoan espero oinobote txikiago egin dio pilotak Eneritzi, eta aurrera ez horri denerako behar bezala jotzerik ez du izan, eta beste tanto bat gorrientzat. Bai, hor motxa margeldu zaiot azkenien iztu jun izin berrekiu, eta ezin izin du txapagainin jarri. 6-1 beraz, Maili Barroka latzera ere sakera. Luzea jarri du, ezkerparetara gaizto, Leirek jaso, aire ezin sartu Mailik, eta gero Amaiak jo du pilota. Eneritzek jaitsi, Mailik eraman, Eneritzek ere jokaldia, hanketara jokatu nahian, baina ez du ustean harrapatu Maili. Jokaldi saiakera horrek. Amaiak luze atzera, Leirek ekarri. Barrokal sartuko da jokoan, txokoan dejada hona egin du, iritsi eta Ormabiko Eneritzek, ezin izango du harrapatu Mailik. Azkar zabaleraino etorriagatik ere, 2-6 aukera garbia izan du. Dejada ez da Mailik espero bezain doia izan, eta tanto ederra lortu du diferetaren bidez Eneritzek. Bai, hor dejada arroxa marra atea zaio Mailiri. Eta bueno, Eneritz ondo ailau da, eta biparetako ehar bat egin buko du azkenean tantua. Halakoak egiten ere abila da. Bai, aukera sortzen nien. Zatetxo, hauen bukatzetxo. Atera du beste sake bat, Azkoitiarrak. Amaiak jaso, Eneritzek moztu. Oraingoan zabaldu eta hanketara jokatu gainera, Mailik eraman. Eta Leirek ezkerrez atzera, are atzerago eta are arroago. Amaiak elkarren segidan, Leirek eutxi. Eta Mailik sartzeko aukerako pilota, luze atzera jotzea erabaki. Azkenerako are luzeago eta indar handiagoarekin Leirek, eta ez du atzean geratu nahi izan Amaiak ere, hemen atzelariak nor gehiagoka bizian ari dira partidaren hasieratik. Mailik sotamano peatza eman dio pilotari, Azpiti zioan, eta gainera Azpitiko pilota horietan airez egaldia etetea ez da erraza izaten, saiatu da Eneritz, baina alferrik. Bai, hor jokaldia azkenien ustet hor ezker gantxo bat hor saiakera auki dula, baina hankak aidintzitula oso bertu eta sartu da, eta azkenin ezin izin du egin pentsautakoa. Leireri laguntzearren egingo zuen hori seguruenik, baina ez zaio behar bezala atera. Maili dator sakera, purka korrikaldiari hasiera eman dio, eta jarri du beste tanto bat martxan, hau ere gaizto eta ezkerparetara. Eta Leirek eramaterik ez, 8-2. Bai, hor
Sake Magik batzutan nahiz eta pelotak paretatik erten oso bizi jotzeu azpitik indar handia emateio eta zailite zaigu hor gerrilla ondo sartzie eta ateatzie eta nik uste toain gontan leire gertau zaiola. Baztardu da jarri dio gainera, eta horrek ez du, jasotzeko erraztasunik ematen. Zortzi eta bi bat berriz ere sakera Magi, hau aurrekoa baino hobea behar bada, aurrera etorri da leire, baina hau ere eramaterik ez, halakoak jaso ditu da. Antzugarrak. Sakera Maile, bueno, baina ezkerra izin da hor, pareta ondon oso ondo moldatzena da, baina bai, gaur sake batzuk baitu. Eta batzutan ja nahiz eta zailak izen hor burula nahizitea ez, konfiantza pixka galdu ezkio, nahiz eta erdiko pelotak izen, etzea sartzen bertan bezala, eta ber, pixkat, sake hau ekarri eta tantu aurrea segitzeko aukera du. Antzu holan ezken nuen ongi ikusi, iragan hasteko arroizko erreferentzia nik uste ez dela baliagarria pilotalekuan ezutasun handia zela eta zutik ibili ezin da aritu baitziren bereziki bi urdinak eta gaur ere sarraski handia ari zaizkia zabaltzen gorriak markagailuan, beste dejada polit bat. Magik oraingoan. Bai, hor, eneritz oso atzin ikusi du zeola eta aukera harki aprobetxau du Magik. Marreta bi, eta apurka badoaz, eta lehen partidaren antzeko egoera, orain ere, tantoak azkar eta pilotakada gutxian ari dira, erabakitzen. Bai, nahiko azkar diku ez, tanto batzuk izin die bizka pilotatutako eta hola, baina tanto guztela nahiko bixi joala partidua eta aurreko partidu bezala pixkat gortz zaigun. Tantoa behar dute urdinek eta tantoak emango lieke behar bada hemendik aurrera partidan sartuago egoteko aukera. Eta horren bila jo beharra dukate lehen bailen. Eritzatzera etorri da, eta azkenerako ezkerreskuarekin jo du. Magik atzera, lauterditik leirek jo, eta txokoan barrena indarra eman, lautik atzera luze gerria jartuta. Magik barrokalek, bikainerantzun dio pilota horri leirek, Amaiak jaitsi, Eneritzek zabaldu, kontrakantxatik bildu. Magik, bolea gero Eneritzek ez du helburua lortu lenda bizikoan eta gero razpitik saiatu da pilota zabaltzen. Baina behera joan zaio, engainagarriak izan daitezke halako pilotak, azpitik beti behartu sartu behar izaten du pilotariak eta kasu honetan behera joan zaio. Bai, hor atakeako pelota pixkat behera xamarri goltzekoen, baina erasontze bilen da besti defentsan, baina ikustea ez, gorriek defentsa oso honeko die eta asko bertzeue, tanto ajustatzea eta azkenen presako lan hoitan, arrisku gehiago izitea beherako eta kontan azpia juntza joa. Grinaz betetako gotxu ikusten dugu Eneritz aldo. Bai, hor pelota ekartzea joni zingo ez, azkenen arrotzea, baino gehitxo arrotu du. Bigarrenez eten dute partida urdinek eta orain botilleroa Leireren aita Jose Mari Galeano etorri zaie aulkira. Eta partida honek behar bada hasieran esan dugun bezala garrantzia du, bereziki urdinentzat. Beko zuloan dira 6. eta gaur garaipena lortzeak beste bikote batzuekin parekatuago egoteko aukera eman diezaieke behar bada. Bai, hoi da, urdinentzako puntu importante litzake, lehi hortan segitzeko ez, guandiken txapelketan erdile deu, baina puntu pilatzen hastia importante izitea eta konfiantza hori bai ez. Eta gorriek berriz oain arteko partiduk 3 irabazita laugarren bila, ikustea konfiantzaz beteta eta gaina txapelketa oso nainez ez.
gaurre amaia ikustea, isilik zen lan iten nahi den. Eman berdarin eman, eta defentsan hor da hobeti, eta pelota ozta eta baik ere paltxapagaini jarriz, utxeitik ez duen. Eta azkenin Mairi horrek konfiantza emate ez, atzien bagi ze atzelaikin nahi da jokatzen da, bueno, ere konfiantza emate laundu behar den laundu, eta gero aurrien inberdu nahi teko. Atzelariaren lana behar da beti izaten da, gordelekukoago, ezkutuago, baina horra ari da. Txiri-txiri lan handia eta lan handi ona eginez, Amaia gaur ere beste gainerako partidetan egin duen antzera, eta zuk esandakoaren bidetik, partida hasi aurretik mikrofonetatik kanpo horiek komentatzen ibili gara, Natale Aranbururekin gaurkoa galdu dute, atzo ere ez zuten, garaipena lortzerik izan, baina bigarren itzuli osoa dago aurretik, hemen puntu asko izango dira beste zazpilokoan orotara, baina hemen pilatzen hastea oso garrantzitsua da. Eta berezik izama hori, presio hori, gaur urdinek izango dute, beko zuloan egoteagatik. Bai, hoi da, eta azkerin, bueno, hoi pentsatuz burun, ez da, bestela presio horrekin zaila da jokatzie, baina bai importantia dela gaurko partidu ona jokatzie, eta hoxe, bukatze, tanto hoxe bukatzie faltatzaile ez, haidi, erasu honda batzutan ez din, kasu honetan Leirek pilota zail hori jaso eta atzetako batean behartuta Sodamanoz sartu den hartan min hartu du antza denez Zeneritz Arrietak. Ona etorri da espadatrapo gehiago jartzera, hor behartuta sartu da beheko posturan eta babesak ihes egin dio orainari da. Berriztatzen baina. Eta egiten ari den keinuengatik ere min hartu du, antza denez. Bai, lehendik dauke hor behatzoi behartuta, asko behartuta eta hor pelotak adamaten jo izingo eta isierrak ikusi izingo ditu. Bai, beheko posturan sartzen diren horiek gainera ez dira esku bete-betearekin jotzen direnak bezain gozoak izaten eta lakoetan beti izaten da kolpe txarrak hartzeko arrisku handiagoa eta horixe gertatu zaio orain Eneritzi aurrera dator, burumakur eta keinu ezkorrak egiten ari da, baina hori azten duen, atza ez duen orain arte adina behartzen eta partidan eragozpenik ez duen, behar bezala jarraitzeko, emaitza gora behera. Eta aurreko tantoan ere, ia partida guztian zehar ikusten ari garena errepikatu da ostera ere. Gorriak erasoan eta urdinak erabat defentsan. Tanto guztian zehar, Oiana. Eta baina saiatzen nahi ez, pixkat intentzia, pixkat ematen Eneritz hartzean gorrile behartzeko, baina oso ondo jarrita daude. Eta zaila da hauei, tantu einaztie, baina bat abestien handik oso gertu jarrita. Eta distantzi pixkatea jartziz baia, bide defentsa handiko die eta zaila da hauei tantu einaztie. Eta atzelaria oso gaztea izan arren, lehendabiziko txapelketa nagusia izan arren oso segurua baita eta ia gehienak eramaten baititu hor pilota baztertu dio Eneritzek Mairi eta nik uste eramate hutsarekin ez dela konformatu gainera beste zerbait egiteko asmoa izan duela hor pilota irekitzen hasia baitzen, baina ezin nahi bezala egin jokaldi ahalegina. Bai, azkenin horren aurrien oso hilda gelditua pelota eta nik uste jasotzeko ere nahiko lan azitula Mairik. 3-3 partidan lehendabiziko zaldatu dute pilota Arrietak eta Galeanok eta hemendik aurrera pilota honekin berbidera ditzaketen gauzak eta partidan sartzeko aukerarik badakarkien pilotak berak ezpada eurek hemendik aurrera kantxaratuko duten jokoa. Gaurreko tantoan ikusi ahal izan dugu intentsitatean oinarritu dutela jokoa eta partidari martxa bat gehiago ezarrita egin nahi izan dutela erasoko aukeretan aurrera, erasoko aukeretan eta horiek baliatzearekin aurrera.
eta orain ere Gidalerro berari jarraiki ari dira lana defentsa biziagoan oinarritzen, biparetarekin nahastu ditu lehen da bizi aurkariak Eneritzek eta gero txokoan utzi du pilota eta ala lortu dute urdinek euren laugarren tantoa, 4-13. Bai, hor arrasten naiz eta abitudan aurreneko pausua atzein da zauken da ezin izin da jau eta bueno ba laugarren tanto Urdinentzako Eneritzekin dako bat eta bueno ba berriz holaxe aurrin arbatzitunen tanto hiladatxo bat eiteko gai dien. Eta atzeko babes jarri berria askatu zaio eta ez dakindik zotu duen ongi lotua izango, baina halako intentsitatean jokatuko ditu behar bada bigarren ez ere babesik gabe gera daiteke Eneritz. Bai, Errezeien adiak justu hor ondo lotu gabe aukitzi eta baina bueno. Ez dut uste, buru uste handiegirik sortzen ez badio haren falta sumatuko duenik. Bueno, azkenin lehen min hartu dut eta hor buru nokiko guandikene golpe hori, baina bueno, partidun aurreitik jo saitu berra da eta neskako horra da eta saioko guandikene lanien. Eta horretan jarraituko du eta orain behar bada goizeg izango da esateko eta bakarren bat harritu ere egingo da esatera noan honen ondorioz, baina badirudi partidaren dinamika ere aldatu dela, biziago dabiltza Urdinak eta gehiago asmatu beharrean eta behartuago Gorriak. Bueno, pelota batzu behintzat hor aurrien hartzeko aukera dauka Eneritzek ez, eta azkenin hoxe behar du hauek. Aurrekoan kantxaren erdialdera moztera joan den hartan txapara joan zaio bete-betean pilota Maili Barrokali eta orain ere behartuago ari dira eta Urdinak ari dira jokoaren dinamika eramaten eta tantoan nagusi ere haiek ari dira handi batean izaten bederen. Maili sartuko da jokoan, hien tartera luze, Leire katzera egin behar izan du hiruzpalau pauso baina ondo altxa du. Arrastiak atzera, ezkerrez sartuko da Galeano, luze kantxaren erdialdera aurrera datorra Maila eta bien tartera bildu, ezkerreratuko zaio Leireri, baina arazorik gabe ekarri. Mailik aukerako izango du oraingoan atzera, Leire sartuko da ezkerrez, jaso eta baita kendu ere, baztertu eta tantoa eman, batzuetan eramatea baino gehiago kokatzera joatea izaten da, Gakoa eta kasu honetan ederki asmatu du. Bai, Leirek. hor era bat sartu da azkenen momentun pareta. Arrasteak dauken ezkerra horrekin normalen pelota datzen jo, baina ez kolpe hortan ez da pelota ikutxu bakarrik indula uste eta nik uste ere Leiren merezimendu osoz indako tanto izin dela. Gainera etorri zaio eta gainera etorrita ezkerparetan izan ezpalitz eramango zukeen edo behintzat kolpea tiratzeko aukera etorriko zitzaiokeen, baina hor ezkerparetak berak utzi du jokoz kanpoera bat Amaia, jotzera sartu denerako oso zaildua baitzuen pilotaka da horren balizko emaitza izango zena. Hoi da, bai. 6-13 eta beste tanto bat jokoan, oraingoan Gorriak erasoan bikain zabaldu du eta atzera ekarri Maili, baina atzetik aurrera zabaletik txokora azkar etorri da. Leireren dejada gero, urrundik baina ongi egindakoa eta tanto alakoxea ona eta zinez polita. 7-13 eta hemen partida orain bai, esan dezakegu aldatzen hasi dela, pixkanaka. Eta ez dela hasierako susperraldi laburra izan, bakarrik. Bai, hoi da, Gorriek hasieran pelota oso luzetan nahian haizien bukatzen, Leireke hor pelota batzuk izin ditu, normalez galtzez ditunak eta galdu ditunak, eta pixkate, guain konfiantza pixka gehixokin haidie. Eta nik uste ondor torri zaizkilda tanto hilada hau eta partidun sartuta segitzeko. Eta gauzak aldatzen hasi direla ikusita Barrokalek eta Arrastiak euren partidako lehen da biziko etenaldia eskatzea deliberatu dute
Eta berriz ere, urdinen gustuko pilota kantxara. Eten aldia amaitu eta berehala. Amaia Arrastiaren eskuetan da pilota. Pare bat oso aurrera egin eta horrentxe pasadio. Esteierriko pilotaria Garaianoarra Gazkoitiarrari. Eta badator, sake ateratzera. Ezkerrera atera nahian, baina azkenean zertxo baita ardiratu ere eginda. Luze gero Galeanok, ezkerrez Amaiak jaso. Eta Leire sartuko da gero, luze atzera. Amaiak luze eta ezkerparetara Leire Garazoli da ekarri eta berriz ere Amaiari sardadina egindu ezkerparetara, Leirek jaso. Maili sartuko da berriz ere jokoan, hiru berrizik luze. Lautarte ingurura bostean oinak dituela gaiztotu zaio pilota ezkerparetan Leireri eta ekartzerik ez du izan 14-7. Bai, hor Leireren akatsa baino gehiago Mailen baztertutako pilotaka da izan da sari emailea. bai, hor bi atzelaiek gelidiez, luze bilek nor baino nor. Eta, bueno, gero Maile sartzenen launtzea Amaiai beste bizitasuma sartze jo. Eta, bueno, pixkete horrek arrapa izango Leire. Pasadio pilota Galeanok Barrokali eta badator pilota berriarekin ez gorriek aurrez erabilitakoarekin sake ateratzera Bergararra, Antzuolarrak jaso eta agintzeko pilota orain ere eskuragarri Barrokalek baztertu baina Eneritzek eraman eta beste sake bat atzera Leire ezkerrez sartu da, arrotu eta gainera Maili aukera kendu. Amaiak luze baita Leirek ere ezkerrez sardadina egindu dio ezkerreskuarekin Maili Barrokalek Maia Arrastiari eta oraingoan Bergararranentzat aukera txokotik zabalera eskuinez sartuko da Leire eutsi eta kendu gainera altuera ematearen poderioz frontik sardikoa baina indarrean doana Leirek jaso Maili sartuko da berriz ere luze atzera lautik Leirek ezkerrez dio eta fronti sardi aldera Mailik txokoa baliatu nahi ez nahi beste behar bada Leirek eraman zabalera Mailik eutsi eta Mailiri aukera kendu Eneritzek Arrastia jo du eta Eneritz atorratzeraka altuera eman eta gainera gero baita bere buruari kokatzeko denbora eskaini ere luze Galeanok Arrastiak zabalera gozatu gabeko pilota Ernez dagoen baina Eneritzarri eta bildu hau gaizto moztua espresuki Maili Barrokalek Leirek jaso oraingoan txoko aldetik zabalerako efektu eman dio pilotari Barrokalek Amaiak jaitsi, Eneritzek zabaldu eta gero luze eutxi hanketara jokatu dio Leireri baina jaso nahi behi baina Ailatzeko intentzio horrekin ez da ailau. Bertutetxua da horretan gauzak ongi irakurtzen ditu, sake bizia du eta airez ez atzean ere min egin diezaieke aurkariei. Bai, hoi da, Mailik beti parti guztietan saketik lanak ondo azteitu eta gero bigarren pelotatzatik mina hundi jaiteu. Eta bueno, hor zabaleko pelota horta aiau Eneritz larri esan behar da, saiatu hor. Zabaletik zabalera beste jada bat egiten ale egin du da, ere burua lurrera botata. Jasotzeko ere ez zateken arraza izango, baina saiatu ez izanaren da muri nik uste. Ez zaiola geratuko jokaldi horretaz, Azkoitiarrari 16-7. Eta berriz ere horriak aurrera, pixkanaka markagailuan eta gero eta gertuago, 22. tantoa. Bai, tantutxo batzuk ditu eta hor pixkat jundiak gertuatzen, baina azken gogoetan berriz egorriak behan aldea eroidi eta gero eta gertu gugeratik. Gainera botan nahi izan dio Eneritzek Mailiri, baina azkenean altueragatik Amaiak sartu beharreko izan du eta hor lehen Leireri pasazaiona, baina jarrera hobexiagoan gertatu zaio orain Maili Barrokali azpitik eta
Zabaletik Sotamanoz azpiko posturan sartu behar izan du, baina Gaztein nahi adinako indarrik eman pilotari. Baina uste Sotamanoz jasotzea bakarrik ez indarrez hor txapagainen moztea bezala jundala eta hor postura zaila da. Eta hoxe, nahizun nahiteko azkenen txapaga azpia juntzaio. Eta hemen azkenean tanto egin orduko epailearen saskira jo dutenean zein pilota atera zalantzat ikusi ditu, ez dakit hau den orain arte atera gabea izango berria. Ez dakit, azkenin partidun dinamika aldatzeko askotan igual ateatzezu, beste pelota bat da probatu nahiko igual. Atzeregi dator Maili, baina hor Amaia ere oso atzean zen eta etortzeko ezinezkoa zukeen, abiatu izan balitz ere. Oraingoan berak sartu dio Gerria pilotari eta jokoa atze aldera kargatu. Bien tartera Mailik Eneritzek lurretik jaso. Eta gero atzera luze buruz gain pasadie pilotari aurkariei. Eneritzek eskua sartzeko tokirik ez du izan, pilota pasea baitzuen bere lan ere mutik eta gero Leire egin du da ikusi duen bezain pronto atzeraka etortzen pilota bila, baina ez din. Azkenean hor Amaiak ongi irakurri ditu atzeko estali gabeko zuloak non izan ziren erasorako, non izan zitezkeen erasorako. Teire hor aurreatuta ikusi duen eritze lurrien omendiken jeki gabe, eta gaina hor txapaketa ondan ikusten nahi egia, Amaiak hor irutik laura bitarten pelota harrapatzen baldin bau Gerrile oso ondo sartuta bizi pelota asko datzatzula eta guain gontan buruz gain pasaitu eta ezin izin du pelota harta jaurein. Eta ustekabeko oso ona ematen ari da txapelketa honetan, gaztea da, 17 urte besterik ez ditu, baina egindako pilotaria dirudi, gauzak behar bezala egiten ditu eta ez da jokoan azkartzen, normalki orain arteko partidetan behintzat ez dugu halako presio gainzama handiegiarekin sumatu, eta badirudi gaztea izan arren eskarmentu duna badela, eta hain gaztea bada orain zein maila erakusten ari den kontuan hartuta, etorkizunean ere gertutik jarraitzeko pilotaria izango da, inolako zalantzari gabe Jana. Bai, ikustea, seguruz gain gehi aukera dunen bukatu daiteula, eta nik uste bi esku oso ondauzkela, pelota lutzatu eta gaina gutxi galdu. Maila eta horixe, eman nahi izan dugu adizera. Eta horra aukerako ikusi du zabala botatzeko Leirek, dejadak oso ondo botatzeitu. Baina txapa hortxe guaingun, urdinen kontrako. Zerbaitetarako gongo da bertan jarrita eta azkenean txapa hotxak xaxatu du Leirek izan duen intentzio ona, ustez ona behintzat. Eta hemendik aurrera nik uste Eneritz hoi bezala, baina are behartuago sartuko dela, aukerak dituenetan erasora inolako beldurri gabe sartuko dela alegia. Bai, saia bengoa, handiken parte bukaera arte lanin. Urrun dute 22garrena, baina nik uste euren joko horretan oinarritzen dela, Leireren sendotasun azpimarragarrian eta Eneritzen jokaera ausartean. Eta orain begira, nola ari den aurkariak dantzara ziguran Leirek luze eta zabalera, hemen ere zabalera botatzeak, nik uste atzelariak mugiaraztea izan duela xede hasieratik. Eta horretan ahalegindu behar dute, aurkariak deseroso sentiarazten, naiz eta lan erraza izanez, bi pareta oso behartuta jaso du Eneritzek lehen da bizi, eta bigarren aukera horretan txokoan goxo pilota ipintzeko inolako trabarik ez du izan, txapa edo txapaztia izan bazitzakeen ere Maili Barrokalek, Leirek abiatzerik ere ez du izan, eta azkenean jokaldi amaiera ezin borobilagoa Maili Barrokalena. Bai, hori da. Horra aukerak eukiditunetan saia da Eneritz horra aurrien bukatzen, baino Mailik hankabizkorra da eta aila baita pelota eta Amaiare beste pelota gada baten ikusi dute jada horta zai nola jaudan eta bukaeran azkenin
Beak ikusi du, zuluen untzean, behertuta zeuden bat atzik beste zabalduta eta da txokun hor ikusi nuntzean gueko eta buka behin du. Eta berriz ere hasierako zatian izan diren antzera dira gauzak orain, txokoan zabalean lehen da bizi eta txokoan horren ostean behartu ditu aurkariak Mailegarik eta helburuarik eta buruan zuen helburua lortu duen arte, 20 eta 8, eta beste tanto bat, behar bada gaur tanto kopuruan ez da. Nabarmentzen ari Maile, baina horretaz gainera beste zenbait ezaugarri ere badituzte pilota partidek, eta gaur lan ona egiten ari da, irakurketa bereziki onuragarria bikotearentzat eta bukatzen ahal egin zen ari denetan ere emankor eta aurkariak behartzen alde horretatik. Bai, hoi da, batzuk bukatzen motxin hau hilaueko behan espezialia egizetea eta Mailek pixkote pelota luzeo ibiltzeu, behertu gehiago, lan gehiago inazteu, baina hor aurren harrapatzen haure ikusi nola bukatzen. Leirek jaso, sake arras gaiztoa bazen ere, eta horrengoan Eneritzek izango du aukera. Frontisardiko pilota karga bazeraman eta Amaiak ezin eraman, hau ere Leireren antzekoa izaten da, edo da, ezaugarriei dagokienez behintzat, oso pilota gutxi galtzen duen horietakoa, oraintxe galdu du, eguneko lehendabizikoa. Bai, pixkat gainet horrez zaila eta hor hankak ondo jarri gabe jo du eta bueno, urdinen 9. A ber, beste sake batekin tantotxo batzuk eiteko gai dien. 9 eta 20, lehen ere urdinen pilota izan dute langai eta orain Eneritzek eta Leirek atera duten bigarren ura, berriago ura, atera nahi izango zuten behar bada, hau bizitxeago ere bada eta akaso bizia izate horrek Eneritzi aukera gehiago eman dieza jokeatzean lurrean ibiltzen dela ikusita gehiago behar baitaitezke ala aurkariak. Bai, lehen hori tantotxo batzuk inditu honekin da, horrekin seituko berriz gai dien hortako. Erabili dituzten bietari gauxe da berriena, edo gutxien erabilita dagoena, eta baita materialean aukera gai izango dituztenetatik freskoen izango dutena ere. Leire aurrera etorri da, eta jokaldi egin du, ausarta behar da izan gero alakoak egiteko hain urrundik, eta bikain atera zaio. 10 eta 20 eta ez dakit hor minik hartu ote duen Maili Barrokalek, apurka aldator, bere onera ez, min hartuko zuen antza denez, jasotzera joan den hartan, Sorbaldaz kexu da, baina ez dakit, zuen etor bai, min hartu du bai. Haiek pilota eramatera joan den hartan. Eta deja dauna, Leirerena. Bai, Leirek oso ondo bukau du eta bai, igual aurrek argamezela Sorbaldan gainen ero izingoa, da kolpe txarra hartu izingo. Behar bada alakoa gainera zama eransten badiozu zure buruari beti izaten dira gogorrago, egoteko, txaroteko eskatu dio mesedez Jon Uria epaileari. Maite galdetu dio ez ote duen ezer nahi, baina ez badirudi ondo dagoela, giltzadura mugitzen ere ari da. Eta nik uste jokoan jarraitzeko ez duela inolako eragozpenik izango, eta baldin balu, eta bakarren bat izango balu hor ere gelak ere izango ditu eskura. Bai, hor, guain, golpie horrekiko, baina 20. tantu hor dauke. Beruen segitzen nahi jo gau, guain, bi tanton faltan geldituta hostie, baina igual da, ustean, ezer behartu ipadun, tantun zier. Halaxe da, partida ez etetea da hemen ulergarriena, garaipena tanto bira besterik ez dute oso gertu alegia, eta hemen partida orain tarte labur batez geratuko balute ere arriskua izan lezake horrek, ozteko arriskua horritaten baita beti edo gehienetan. Tanto piloteatu ari da izaten eta Mailari dira batera eta bestera, txokotik zabalera eta zabaletik txokora mugitzen. Bera sartuko da zabalera orain, Leirek eskuinez sartu beharra izan dezan, gainera etorri zaio.
Eta ez din behar bezala jo, 21-10. Bai hor zabalea leirek ondo jonda baina nik uste, beak uste baino bote arraso goen diola eta ez da kolpe eskubiz ondo jarri. Eta gainera etorri zaio, Bai, horrez gaina. kolpia. 21-10, une oro esoa mugitu eta mugitu ari da Amaili eta ez ote duen horrein ez du nabarituko partida amaitzea besterik ez baitu izango buruan, baina bi arrotzean nabarituko du kolpe horren Bai, seguro. arrastoren bat. Bueno, kolpe txarrak bat eta beste askotan hartzen jo, baina bueno, kolpina bakarri da nien, bueno, egun batzutako kontu izitea eta urrengo partidoko berriz prest. Garaipena lortuko lute Baietzazkar atzen gainera. Azken tantoa izan daitekeena jokoan, Amaiak pilota astindu eta arro paratu gainera, Leirek jaso. Erriz ere, Nafarra sartuko da jokoan. Leire dator aurrera, luze atzera eta aurrera datorrenetan arriskua du Galeanok. Ez dakigulako zehatz-mehatz zer egingo duen atzera jo, edota dejada egiten ausartuko den hau gaizto doakio, baina arazorik gabe ekarri du. Neritzek nahiko alan izan du gorkentzen, Maiek jaso, eta bientartzera gaizto jarri Leirek altxa, eta beste zafaraldi bat atzera, seitik Leirek jo, eta gainean ipini. Maiek ere jokaldia, Neritzek berak ere bai, ez eraginkortasun handiz, gero bientartzera luze xamar Barrokalek, Zabalean dejada, ez ustean harrapatuak zituen nola nahi ere aurkariak. Eta lortu dute tantoa, 22-10, eta tantoarekin batera. Puntua eta beraz baita garaipena ere. Lider ziren gaurko partida jokatu aurretik. Barrokal eta Arrastia eta are liderrago izango dira. Hemendik aurrera gaurko garaipenarekin ez dute lortzerik izan, ez dute garaipena lortzerik izan, baina irribarretxo amaitu du partida Enerizek eta hori ere baba, hasieran. Azkenin Maiek gehiago luzatzeu lan gehiago iteu, baina bukaeran hor aurrein harrapozke hontxe berzela Zabalen bil ikusi un. Ueko hortan, tanto bukatzen da, arki bukatu gaina. Ez dira oraindik elkarrizketasetera joan, eta beraz aprobetxa dezagun tarte labur hau zenbakiak errepasatzeko. Maiek egin du gehien eta jokaldi kontuetan gehiegi bere lana azpimarratu ezarren tanto sortak berak aditzera eman diezaguke lan handia egin duela eta tanto sorta handi xamarra pilatu ahal izan duela jokaldiei etekina ateratzearen ondorioz. 10 egin ditu orotara, atzera egindakoen erdiak, 5 sakez beste bat eta gainerako laurak dejadaren bitartez, 3 pilota galdu ditu, Amaia Arrastiak bat egin du, atzean eta galdutako pilota bakarra izan du, gainera etorri zaiona eta horronki kokatu gabe harrapatu duenean aukera handirik gabe geratu denura eta urdinei dagokienez. Eneritzek egindako 3 izan ditu, bana pilota zabalduta biparetaz eta dejadaz, galdutako 4 izan ditu, eta Leire Galeanok ere beste horren beste galdu ditu, 4, baina egindakoak 3 izan ditu, bata baztertuta eta beste 2 dejadaren bitartez. 47 minutu eta 18 segundoan gertatu da guztia, eta azkenerako garaipena liderrek Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak lortu dute 22-10, Eneritz Arrietaren eta Leire Galeanoren aurka, eta apurka neu ere haien gana hurbiltzen hasiko naiz, elkarrizketetarako gunea atondu digute geure ados pilotako lagun estimatuek, eta bada haiek zardioten Eneritzek hemen bestelako lanak ere baditu, hortxe doazkiolako lagunak eta zaleak harri eta atzean dutela kamisetan. Baina tira, elkarrizketetara etorri arte argaztietarako tarte apurtxo bat izango du, behintzat bertako pilotariak Azkoitiarrak, eta orain bai, bagoaz geu elkarrizketasetera jarri baitira geure galderei erantzuteko prest, Maili Barrokal eta Amaia Arrastia.
Hemen ditugu bi irabazleak, neskak, hasieratik nagusi izan zarete, eta etorri zaizkizuenean, susperralditxoa izan duzue gero, bukaera aldera, eta horri esker garaipena lortu duzue. Amaierako bolada positibo horrekin. Bai, hasieratik ongi sartu gara partiduan, ni atzean pilotak arrotzen dituen, eta ongi sartzen zitzaidan pilota askuan, eta maila aurrean oso ongi bilatzen zituen utxuneak, eta tantoa bukatzeko oso ongi zebilen, eta hori esker momentu ero gongora markagailuan aurrean, eta hurbildu arren jakin dugu partiduari aurre egitea. Sendo ibili zara atzeko kuadroetan, gutxi galdu eta asko eman. Bai, esan dudan moduan hasieratik ongi sartu naiz eta pilotarekin ongi nenbilen, oso ongi sartzen zitzaidan eta ikusi dut min egin algenuela hori piloteatzen eta mailik aurrean utxuneak bilatzen eta horri esker irabazi dugu. Eta mailiri ere lagundu diozu. Bai, bikote bat gara eta ikusten dudanean igual pilota kada asko eman dituela edo larri dabilela, sartzen naiz laguntzera eta era baita niri. Eta maili zeu aurreko kuadroetan emankorri biliztara, tanto sortza eder bat dukatu duzu, eta aurrean zenuen Eneritzarrietari ere lanak eman dizkiozu. Bai, nahiz eta marka horrean alda hundixago nik uste partido gorra izan dela hasieratik, sekigun bikote honei irabazteko ondo jokatu behar zala, eta partiduan nik uste oso ondo sartu gazera bai Amaia eta niri pelota eskuti bastante bizi irtetzegaten, eta gero Amaia ikusotatzean oso ondo ibili dela, eta nik uste dute gaur bikote moduan oso ondo funtzionatu dugula. Eta jokaldiak eramaten ere, ibili behar izan duzu, Eneritz zalea baita aurrean tantoak egiten. Bai, bakigu Eneritzek aurrean asko jokatzen da bela, tantoa, pelota bizkor mugitzen da bela, eta berai tanto iteare oso zaila, eta gero leiratzean ikusten da eskertian pilota oso ondo baztertzen dago, eta lanak izan ditugu tanto batzutan. Gaurkoaren aurretik lider zineten, garaipena lortuta are liderrago, lehen itzulia ondo bukatu duzu, baina hemen jarraitu beharra dago. Datorren astean bertan hasiko da bigarren itzulia. Bai, nik uste dut partido denak oso garrantzitsua dela, puntua eta alatzeko oso zail dagoela, bikote oso indartsua dare, eta nik uste dut bikote moduan oso ondo, lehenengo buelta honetan oso ondo funtzionatu dugula, eta ea bigarren bueltan maila berdina ematen dugun. Eta datorren astean bi partida elkarren segidan, lehendabizi Natale eta Maite zain Maiabian eta gero seguran Eneritz eta Leire. Berriz ere, partida hautxe bera, bigarren itzuliko bigarren partidan. Bai, hurrengo astean bi partio, gogor, lehenengo itzulean Maite eta Natalen kontra irabazi ginuen, baina lan zailak eukin dituen, orduan ondo preparauta etorri beharkoa eta bigarren partean ikusi da Eneritz eta Leire irabazteko lan zailak eukiko dugula. Horiak ere partida gogorrak izango dira beraz. Bai, oso gogorrak. Ederki baneskak, zorionak eta datorren astean arte. Eskerrik asko nahi. Hau esek, bi irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Eneritz Leire hasieratik asko korapilatu zaizkizue kontuak, gero kartzen ahal egin duzarete eta hainbatean lortu ere egin duzue dinamika aldatzea, zuek izan zarete nagusi zati batean, baina gero berriz ere itzaldu dira kontuak, zuentzat. Bai, hasieratik demostratu oso pareja fuerte dela, oso bizi eman ditxo bisek. Amaiak ezkerra eskubi oso atzin ibili dut, Amaiek bai, eta aurren bukauren nahi bezala itxezin da. Zego, zorion du besti ez. Bai, aurrean zalea zara tantoak egiteko, baina Amaiek ez dizkizu lan errazak jarri. Ez, aurren bukatzea online berdu, eta besti ez duenin latzen zaila izatea, eta merito osugin, behar. Hasieratik saiatu zarete partidan ongi sartzen, eta lehengo astean baino hobeto hasi zaretela esango nuke, baina gero ez duzu lan erraza izan, aurrean bikote honek lan handia egiten baitu. Bai, ez lehengo astegoen ikuste zala hankak lurrin jarri. Bai, frontoiagatik. Gaurtzuan, behar nauzi izan diela, oso difendia izan da. Ez dago atzera bueltarik eta Leire zu ere atzean saiatu zara pilota arrotzen, baina Amaiekiak gehienak eraman dizkizu, bakarra galdu du eta. Bai, Amaia atzian oso ondo ibilea defenditzen. Nik atzetik saiatu nahi zaino, batzuk faiau ditut, eta hori pixkat erako bete ibilea eta hori zorion du bestek ez. Hemendik aurrera bigarren itzulia geratzen da, oraindik ere partida asko eta egoerari buelta emateko aukera ere bai beraz, lanean segi behartan eskak. Bai, ondio falta dau hasiera bestek ez da izen da
bueltia emate jaun. Eta datorren astean berriz ere partida hause bera. Bai. Bikote hause bera. Aurrean. Berriz ikusiko, zela joten den, gaur ja bakiu zela jokatzen daren, eta hori. Beste bikote bat izan dere lanak izango zein dituzen, baina gaurko aurrekaria ikusita hau ere ez da, orduko ere ez da gozoa izango. Ez, partidak danak dira saiak. Eta ikusiko zela moldatu ban. Edarki Eskak, altxaburu eta datorren aste arte. Eskerrik asko. Hau esek, bi galtzaien hitzak, ezekien Eneritzarrietak datorren astean partida hause bera izango dutela, zain hause alda, galdetu dit eta bai hause dute. Egutegiak batzuetan halako sorpresak azigozoak ere izaten ditu eta halaxe tokatu da, gaurkoa ikusita gogorra izango da hori ere, baina frontoiera bat bestelakoa, hori ere jokatzeko ona, baina han ere moldatu beharko da. Bai, hoi da. Beste egun bat izango da, beste frontoi bat, eta bakoitzen egunek ez danak berdinak, eta nik uste ez duela gaurko egunekin gelditu beste egun bat, zerotik gaztea, eta berriz partidu horri egiteko egon behar duela. Amaitu da lehen itzulia, baina hemen goian direnek bigarren itzulian gauzak txarrera egin ezkero, goitik behera amiltzeko arriskoa badute eta baita kontrara behan direnek gora etortzeko ere. Partida asko, falta baitira. Bai, hoi da, gaur azkenengo partidu zen, lehenengo bueltakoek ziren gaurkoek, danantzako, eta, oain dauden bezala gauzak estutu lehizke urrungo asteburun, gehiago handiken, eta bestela berriz hauen partidun izenlekena aldie hoi da. Aurreneko liderrak geota lidera eta atzekuek hor gelditzeko arriskua. Batzuek lehendik ere 5 jokatuta zenituzten, eta orain jokatutako partida kopuruari dagokionez kontuak parekatu egin dira bikote guztientzat, 5 bakoitzak puntu kopuru jakin bat, ezberdina denentzat, baina hemendik aurrera puntuei begiratu gabe, aurrera egin behar da partidak geratzen direlako, aurretik, eta asko gainera. Bai, hoi da. Beste berriz danak zaiongo alkarren kontra jokatzeko, eta, zenbuz hastegean danok eta bukaera arte nola segitzen jo. Eta hemendik aurrerako jardunaldi guztiak oso trinkoak izango dira, bikoak batzuk eta hirukoren bat ere izango da. Datorren astean, bigarren itzuliari hasiera emateko, larunbat arratsaldean, Maiabian izango gara, Maiabia lehena pilotalekuan, larunbat arratsaldean, Otsaiaren 22arekin arratsaldeko 5:00 aurrera, lehendabiziko partidan Barrokalek eta Arrastiak Aranbururen eta Mugikaren aurka jokatuko dute, eta ondoren Legire Oskozek eta Naroa Agirrek, Ainhoa Ruiz Infante eta Oiana Orbegozo izango dituzte aurkari. Datorren astean hasiko zarete bigarren itzulian, partida gogorra eta pilotaleku azkartxoa jokatzeko Maiabikoa. Bai, egia esanik ez dut ezautzen Maiabiko frontoie, eta berria izangoa ez, baina, ia zemuz moldatzegean danok eta, gure aldetik, partidu itxurazko bat eta puntu hoi lortzeko aukera daun. Eta hurrengo partida, gaur 8 seguran, hause bera. Gaurko bigarren hause bera, Arri eta Galeano, Barrokal Arrastia. Bai, lehen esan duen bezala, gaurko bikote urdinak Neritzek eta Leirek gaurko partiduk ez du gelditu behar. Nik uste bigarren parte ninduen partidu pusketa horrekin gehiago gelditu behar duela sarrera horrekin baino, eta hoxe, borroka berra egiko be. Eta bukatu aurretik azken zehaztapen bat ere bai, orain arte igandetako partida guztiak goizeguerdiko ordutegian jokatu dira, segurakoa arratsaldez izango da 6:00 aurrera, beraz horretaz ere jakitun izan zaitezte pilotatzaleok, bertara hurbildu eta YouTube bidez ikusteko asmotan bazabiltzate, jakin ez dela goizean izango, arratsaldean baino. Hauxe izan da beraz, gaurko Azkoitiko jaialdiak eman duen guztia, datorren astean ondorengo bi hitzorduak plazarra duzue, Zabatu arratsaldean izango dugu berriz elkarren berri, Maiabitik ordura arte, eguerdion, ondo izan. Ondo segi.